Arrastion denoi, Laurak eta minutu bat direnean, hasiko gara osoko bilkurarekin. Aldez aurretik bi iragarki, lehenik eta behin gurekin dauden auzokideei zuzenduta. Un aviso que realizo en todas las sesiones. Beti bezala iragarki bat, gurekin dauden getxostarrentzat aldi bereko itzulpen zerbitzua dago, sartu eta ezkerretara dauzkazue aparailua. Atzo bozeramaileen batzordean adostutako adostasun batetaz deritzo, hain zuzen ere dakigunez epailetako egunetan egunaren inguruan gertatu zen salaketa bat, bortxakerian inguruko salaketa bat, ertzaintzaren aurren hori dela eta atzo bozeramaileen batzordean adostu genuen gaur arratsaldean 8:00 konzentrazio baten deialdia egitea, auzokide guztiei eta baita ere zinegotzi eta korporatibo guztiei zuzenduta. Hori dela eta 7:00 eten alditxo bat egingo dugu, osoko bilkuran 8:30 arte, eta 8:30 ez baldin badugu osoko bilkura amaitu, 8:30 jarraituko genuke gai zerrendarekin, behaz, 7:30 eten egingo dugu osoko bilkura, eta 8:30 berriz hasi, eta horretarako nik eskazuko genizueke, nizueke tortxea puntual, 8:30 berriz hasteko ez baldin badugu amaitu berriz esaten dut. Eta beraz, jarraituko dugu, bai, Maite, Arraitza. Bai, barkatu. Gu, bueno, sana, 7:00 aterako gerala, mugimendu feministak deitureko deialdira ere joango geralako. Beraz, hasiko gara gai zerrendarekin, 171. puntua Getxoko Udalbatzak 2016ko ekainaren 29 egindako aurrekoiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Inork ez du aldaketaren inguruko iradokizunik aurkeztu, beraz honetzitzat eman dezakigu, inork ez baldin badu zer esaten honetaz, eta hurrengora pasatuko gineteke, ogasuna kontuak ekonomia sustapenak giza baliabideak hezkuntza gazteria eta euskararen esparruan 172. puntuan kontu hartzailetzak paratutako 11/2016 zenbakidun txostenaren berri ematea Bizkaiko lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontuei buruzko 10/2003 foru arauak abenduaren 2koak 70.63 artikuluan xedatukoaren esanetara dagoela otsailaren 3ko 2/2015 foru arauak Bizkaiko toki erakundeen finantzia arrazionalizazioari eta iraunkortasunari buruzkoak egindako idazkera berriaren arabera, halaber korporaziozko lehendakariak igorritako txosten justifikatzailearen berri ematea. Idazkari jauna, zurea da hitza. Batzordearen proposamen hau da, alde batetik, udaleko kontu hartzaileak egindako ekainaren 30ko txostenaren edukiaren jakitun geratzea, txosten hori eginda abenduaren 2ko 10/2003 foru arauaren Bizkaiko lurralde historikoko toki erakunden aurrekontui buruzkoaren 76 artikulua betez, otsailaren 3ko 2015 foru araua berriki emandako idatzian Bizkaiko toki erakunden arrazionalizazio eta iraunkortasun finantzazioari buruzkoa. Besterik, udal batzaburuak egindako justifikatzeko txostenaren jakitun geratzea artikulu berean esarritakoa. Inazio Iriarte. Kaixo arratsaldeon, alkateanoa, eskerrik asko. Kontu hartzailetzak 2016ko ekainaren 30 11/2016 txostena egin zuen, txosten horretan jasota daude, batetik, toki erakundeko buruak eta udalaren osoko bilkurak kontu hartzailetzak adierazitako eragozpenen kontra emandako ebazpenak eta hartutako erabakiak. Eta bestetik, diru sarreren arloan antzemandako irregulartasun nagusien laburpena. Txosten horretan, ez da inolako eragozpen etengarririk jaso, ez delako bakar bat ere egon. Etengarriak ez diren 8 eragozpen ohar jaso dira, espedientaren izapidetzari buruzkoak. Kontu hartzailetzaren txostenak dionez, 2122 espediente, guztien 89,92 inolako oharrik gabe izapeditu ziren, eta 8 bakarrik espedienteri guztien 0,18 ohar ez etengarriren bat egin zitzaien, izapidetzen ari ziren bitartean. Gestio txukun eta garbia, horrelakoa izan da, udal talde honen gestioa,
kontu hartzaileak egin duen txostenean ikus daiteken moduan. Tal y como se puede concluir de lo que se dice en el informe de la Udal kontu hartzailetzak egindako txostenean adierazten den bezala, udal honen kudeaketa garbia izan da. 0,38 izan dira oharren bat jaso duten txostenak, baina garrantzi ekonomiko txikiko espedientei buruzkoak izan dira ohar horiek. Iake Morortu. Eskerrik asko, buenas. Bai, arratsaldeon guztioi, aukera hau probestu nahi genuen, udal taldeari eskatzeko, udal talde politikoei berri eman diezagun, sortzen diren erreparo guztiei buruz, baina gertatzen diren unean. Aski da horretarako udal kontu hartzaileak e-mail bat bidaltzea talde guztioi izapideak egiten dituen heinean. Badakigu, kudeaketan legea betetzen dela, baina uste dut gardentasunari dagokionez urrunago joan behar dela. Baitek. Beraz, urrengo puntura pasatzen gara, eta 63. puntuan udal diru zaintzaren 3 hileko txostenaren berri ematea 15/2010 legearen 4. artikuluan zehaztutakoaren bete beharrez. Batzordearen proposamena da, 13.016 diru zaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea, txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzkoa da. Urrengora pasatzen gara, inork ez baldin badu eskatzen, 164. punturen zuzen, 2016ko 2. 3 hilekoko aurrekontuaren burutzapenaren berri ematea. Batzordearen proposamena da, 2016ko 2. 3 hilekoari dagokion aurrekontuaren exekuzio egoera jakintzaz ematea, zeinari buruzko dokumentazioa aipaturiko espedientean jasota dagoen. Urrengora pasatzen gara beraz, inork ez baldin badu eskatzen, eta 65. puntuan hainbat dekreturen berri ematea aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta aldarazi. Batzordearen proposamena hau da, kreditu gehigarrien bidezko aurrekontue aldaketaren dekretuetaz jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire dekretuak. Urrengora pasatzen gara beraz, 66. puntuan aurrekontuaren aldaketak finantziatzeko asmoz 2015ko udal aurrekontuaren likeazioarekin hortutako altxortegiko geldikina 2016ko egoki ekitaldean gastu orokorretarako erabiltzea dela eta finantzia iraunkortasunaren behin betiko 12/2016 zenbakidun txostenaren berri ematea. Batzordearen proposamen hau da, bat, udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako uztailaren 12/2016 txostenaren edukiaren jakitun geratzea, diru zaintzako geldikina erabiltzeari dagokionez 2016 lehenengo eta 2. 3 hilekotan aurrekontuko aldaketak finantzatzeko. 2. 12/2016 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundiko lehendakaritza sailari igortzea osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin batera. Santiago Sainz. Eskerrik asko, alkate biena, arratsaldeon guztioi. Bueno, desde Ciudadanos taldetik uste dugu politikoki zuzena litzatekeela diru zaintza geldikin hori beste modu batean baliatzea. Naiz eta txostenak dio bezala foru araue 5/2013 foru arauak derrigortu ezarren beste modu batera erabiltzea komeni litzatekeela uste dugu. En este punto, pero Ez dut eztabaidan sartu nahi puntu honetan, baina udal taldeak urtero 3 milioi euro amortizatzen ditu eta sortzen den geldikin hori inbertsiotara bideratzen du urtetik urtera. Urtero amortizatzen da eta guk ez dugu ikusten beharrezkoa amortizazio hori bizkortzea. Gaurko egunez behintzat, ez zaigu iruditzen beharrezkoa denik, aldaketarik egitea hor. Bai, besterik gabe, gure ikuspegitik, bai, beharrezkoa dela azpimarratu nahi nuke. Mila esker. Gora pasatzen gara.
67. puntuan 2008/2016 zenbakidun dekretuaren berri ematea kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Batzordearen proposamena hau da, kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontu aldaketaren dekretu hau jakintzat ematea. 2008/2016 zenbakidun dekretua 17.893,78 euroko zenbatekoarekin. 2016-04 kreditu gehitzea 2016ko Korte Nagusietarako hauteskundean parte hartu zuten mahaikidei dietak ordaintzea. Inork ez baldin badutza eskatzen hurrengora pasatuko ginatekeon eta 78. puntuaren zuzen Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko Administrazioarekiko auzietako epaimahaiak 2016ko maiatzaren 23an emandako 208/2016 epai irmoaren berri ematea. Batzordearen proposamen hau da. Euskadiko Autonomia Elkarteko Justiziako Auzitegi Nagusiko Administrazioarekiko auzien salak 2016ko maiatzaren 23an emandako 208/2016 zenbakidun epai irmoaren jakitun egotea. Epaitza hau daukana. Auzitegietako prokuradora den Begoña Urizar Arantzibia Alderak Asociación de Asistencia Integral Lagunduz elkartearen ordezkaritzan administrazioarekiko auzien Bilboko bat epaitegiaren 2005ko aprilaren 30ko epaiaren aurka egindako errekurtsoa baiesten dugu. Errekurritutako epaiak zati batean baietzi zuen 227/2014 zenbakidun administrazioarekiko auzi errekurtsoa. Epai hori ezeztatzen dugu inpugnatutako zatia. Berandutza interesei buruzko aipamenean horri dagokionez bere egunean egin zen errekurtsoa baiesten dugu eta errekurtso egin duen erakundeari aitortzen diogu 5.694,76 euro berreskuratzeko eskubidea. Berandutza interesen kontzeptupean 2014ko abenduaren 31 arte. Zenbateko nagusia ordaindu zen egunera arte. 2015ko ekainaren 12an legezko parametroak aplikatzetik eratortzen den zenbatekoan gehituta. Instantzian demandutako alderdeari kostuak inposituko zaizkio, gora jotzeko errekurtso honetan kostu buruz ez da aipamenik egingo. Era berean ekainaren 10ko 2016-2016 dekretuaren berri eman behar da, aipatutako epai hori betearazteko eman zena. Dekretu horren bidez, Lagunduz Asistentzia Integraleko elkartearen aldeko ordainketa egin beharra aintzatezten da. Ordainketa hori 11.354,52 eurokoa izan behar da berandutza komertzialeko interesak ordaintzeko kontzeptupean. Interes horiek abenduaren 29ko 3/2004 legeak eragiketa komertzialetan berandutzaren aurkako neurria esarri zituenak 7. artikulan aurrera ikusi zituen. Diru zenbateko hori 2016ko ekainaren 17an ordaindu zuen udal diruzaintza. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Buenas tardes a todos y todas. Arratsaldeon guztioi. 11.000 eurotik gora ordainduko ditu udalak interesengatik eta baita hori baino diru handiagoa kosten truke. Ulertzen dugu fondoa, baina uste dugu ez direla pleguak gara izateratzeko modu horretan jarraitu behar. Gauzak ez ziren garaiz egin eta kontratu bat berritzeko orduan aurrekoa etzen behar bezala iraungi. Horretara zoritxarrez ohituta gauzkate udal talde honetan. Alderdi Popularra eta EH Bilduk laguntzaile beharrezkoak izan ziren. Haiek erabaki baitzuten akordio proposamenen kontra bozkatzea. Proposamen hoietan bestelako neurri batzuek hartzea eskatzen zen. Udalaren gestio txarrak ondorioak izango ditu udal diru kantitatean. Zoritxarrez, arduragabekeriaz jokatu dute udal taldeek. Eta duela gutxi gainera alkateak esaten zigun politikan arduraz jokatzea beharrezkoa zela. Andrade jauna.
Mila esker alkate jauna, arratsalde on guztioi. Uste dut zuen kritikan oker zabiltzatela aldez behintzat. Bai, udalari kopuru bat ordaintzera behartzen dion sententzia bat kaleratzen da gaur, eta esan beharra dago, bai, badirudi erreza dela auzokideen diruarekin jolastea. Eta zer gertatzen da? Udal taldeak ez du ordaintzen bere poltsikotik. 2014an gertatu ziren hauek. Eta garbiketa kontratu honen aurretik, zabor bilketa kontratuarekin ere gauza bera gertatu zen. Kontratu hura esleitu beharra zegoen, eta aurrena legez kanpo luzatu zuten. Euskal kontu auzitegiak esan bezala. Agendan sartu ordez, hemendik 2 urtera kontratu bat berriztu egin behar dela, hor uzten dute zintzilik, eta aurrekoan bezala hor egon ginen 9 hilabete kontraturik gabe zerbitzu bat ordaintzen. Eta horregatik kontra bozkatzen genuen, kontratu horiek ez bai zeuden legez babestuta. Zergatik jarraitu behar zuen enpresa horrek kontratuarekin? Horrela, dirutza bat xautu genuen. Kontratu berriak 15% beherapena ekarri zuen. Eta hilero, 930.000 euro aurrezteko aukera izan genuen 9 hilabete horietan. Udalak bere lanak ondo egin balitu. Hori hilero. 8 hilabetez barkatu. Eta 2 urte horiez ez bagenuen luzapena egin, eta kontu auzitegiak esan zuen legez kanpo egina zegoela luzapen hori. Ba, €3,3 milioi kostatu zitzaigun. Eta otaren kontratuan ere aurrez antzeko zerbait gertatu zen. Eta beste kontratu batzuetan ere. Eta horren aurretik, lore zaintzaren kontratuarekin ere gauza bera, epez kanpo ibili ziren, eta osoko bilkura honetara fakturak ekartzen ziren, epez kanpo, eta guk ordaintzeko erabakiak hartu behar genituen. Eta horren aurretik, hondartzetako postuak izan ziren. Orain, Satistegirekin gertatzen ari da, kafetegia itxita dago, udal taldeak ez dituelako lanak behar bezala egiten. Horrela eduki ditugu itxita, orain Santistegi bezala, beste erakunde batzuk ere. Eta gero, lursailen salmenta egin dute zatika plenotik pasatu behar ez izateko. Antzokia eta kultur ere zatitu egin dituzte osoko bilkurara ez ekartzeko. Hori da EAJaren lan egiteko moldea. Eta guk, Alderdi Popularrak salatu egin nahi dugu. Eta guk lehen ere esan genuen, hori hankasartu duenak ordaindu behar du diru hori. Baina ez da, herriak ordaindu beharko du diru hori. Eta gaur 15.000 ordaindu behar ditugu interes kontzeptuan, hasiera batean gauzak ondo egin izan balira, ez genuen pezetarik, eurorik ere ordaindu beharko. Udal taldeak ordaindu behar zuen diru hori. Kontu auzitegiak esan zuen legez kanpokoa zela kontu hori. Eta ez da zer gertatzen, baina getxoztarrek jakin behar dute gauzak nola diren. Guk ahalegin guztiak egin genituen salaketa egiteko hedabideetan. Ondo dago gogora ekartzea, garai hartako kontuak. Niretzat lotsagarria da, baina hortxe dago. Bai, Palomia. Bai, Andrade, erabat ados nago zurekin.
Santestegi izan duzu, baina Usategi esan nahieko duzu, orain itxita dago, eta 2017ko udara arte seguraski itxita jarraituko du. Dakigun bezala, eman beharreko urratsak direla eta. Eta bai, ni ere ados nago zurekin hanka sartu duenak ordaindu behar luke, baina badakigu ez dela ala izango, badakigu ze dirurekin ordainduko diren kosta horiek. Ondorioak beste batzuk balira, lege bat balego hori baldintzatzen duenak, bestela jokatuko genuken. Normalean, txosten teknikoetan oinarritzen gara, eta hor egindako zerbitzuak ordaindu behar direla esaten denaz, ez dugu ulertzen zure eta EH Bilduren jarrera ulertzen. Ulertzen dut funtsa, mamia, baina forma ez. Badago beste modu bat, kudeak eta hori bestelakoa askoz hobea izan dadila eskatzeko. Baina uste dut oraintxe ez duela bat ere mesederik egiten, ze azken finean auzokideek ordaindu beharko dute. Puntu honetan Alderdi Popularrekin nahiko ados gaude. Gure ustez guk taldeak arerioa zerratu da, baina bakoitza bere obsesioei bide ematen dio nahi duen moduan. Argi dago, askotan gauzak ezin direla egin bakoitzak nahi duen bezala, baizik eta bakoitzak eskura dauzkan tresnekin. Eta kasu horretan, pasu eman zitzaien hainbat fakturei, pasu eman zitzaien hainbat lehiaketei, baina lehiaketa bata bestearen gainean, etortzen ziren, fakturak bata bestearen gainean, etortzen ziren, eta entzen da momentu bat, non nahiko esan behar dela. Eta nahiko esateko bide bat hori da. Ez dela egokiena, ez da. Baina hori da genuikan egokia. Bestela, igual, oraindik gaude, 3 faktura ordaintzen, hemen, honestu beharrean, 15, auskalo. Beraz, nahiko ados gaude Alderdi Popularrarekin ezaten duenean, honen errudun bakarra gobernu taldea dela. Berari pasatu zitzaiolako, hainbat lehiaketen epea eta berriro ateatzeko epea. Aldiz, agian, sorionduak edo soriontasunez hartu behar dugu, zuek hemen egon izatea, aurrekok egin dugunaren guztia txartu egin dulako, eta beste bide bat erakutsiko diguzue gauzak zelan egiten diren. Zuek erakutsiko diguzue zelan kritikatu egin behar da gobernu taldearen lana, eta zuek erakutsiko diguzue zelan egin behar diren talde bakoitzak nola egin behar duen bere jokabide politikoa. Gure arduragabea izan zela deritzozu. Bueno, zure iritzia da, beste jokabide batzuk egon dira, epea izango ditugu aurretik bakoitzanen jokabideak maigainean jartzeko, baina gure ustez momentu horretan eskura geneukan tresna dela, eta getxostarrak gainordain horren ardura, izango duten horren ardura, ez dagokio Alderdi Popularrari kasu honetan, ez dagokio Euskal Herria Bilduri eta gobernu taldeari dagokio. Zeuei gustatzen zaizuela momentu batzuetan batera zein bestera jotzea, bakoitzak egiten ditu gauzak nahi duen bezala eta horretarako jabezarete. Eskerrik asko. Álvaro González. Arratsaldeon. Kontratazio prozedurak eta epeak ez dira zientzia zorrotza, eta gainera ez da udalaren bizkortasuna hor aldagai bakarra. Gainera, lizitazioan dauden enpresek badituzte eskubide batzuk, eta horrek nabarmen aldatzen du prozesuen iraupena. Kasu honetan, prozesua 5 hilabete lehenago hasi zen, baina lizitazioan zeuden 2 enpresen jarduketak, hasieran aurreikusi gabeko gertaera batzuk sorrarazi zituen, eta horrek luzatu zuen prozedura. Horren ondorioz, maiatzeko fakturak 171.000 eurokoa eta ekainekoa ere osoko bilkurara ekarri behar izan ziren ordaintzeko, baina uko egin zitzaion. Gero, sententzia bat epai bat etorri zen, ordainketa hori egitera behartzen. Eta orain etorri da, berandutze interes horiek ordaintarazten dituen sententzia bat.
Nire ustez, formula, sormen handiagoa baliatzen duten formula batzuk bilatu behar dira. Hirugarrenek zerbitzuak eman eta aurkezten dituzten fakturak ordaintzeko. Besteak beste, etxeko laguntza zerbitzua ematen duen enpresa horrenak. Bueno, ez gaude ados, esandakoan, ez dagoela beste kritikatzeko modurik, ze bestela, ez zaigu beste biderik gertatzen, ez da? Zuek ordaindu eta guk isilik egon, baina zergaitik. Edozein enpresatan, edozein enpresa duinetan, kontratu badukagu, adibidez, argindarraren enpresa batean. Argiaren kontratua berriztea ahazten balin bazaio norbaitik, orduan zerbitzu hori gabe gelditzen da, edo enpresa horren barruan kudeaketa horren ardura daukan pertsona hori kalera joaten da. Baina hemen zer gertatzen da? Hori gertatzen da, osoko bilkurara eramango dugu, total, horren hartuko dute, baina gauzak ez dira horrela. Ine aurkeztu esaten kontratu bat eten egin behar denik bestea prestatzeko. 5 hilabete lehenago hasi zinatela? Hasi zaitezte lehenago, erosi zazue agenda bat. Eta jartzazue, zabor bilketaren kontratua 2008an bukatzen da? Hainbat denbora lehenago hasiko gera kontratu hori berriztatzeko izapideak egiten. Eta horrela kontratu bakoitzarekin zer gertatu da usategien itxi egin dela. Zergatik ez duzuelako gaitasunik izan jatetxe soil bateko pleguak egiteko. Eta hortxe dago itxita, bizilagunei zerbitzurik eman gabe. Hori negligentzia bada. Eta hau, enpresa bat izan balitz, horren ardura lukeena kalean legoke dagoeneko. Eta hemen aldiz ez da ezer gertatzen. Eta gainera kritikatu egiten duzue. Gaizki egin duenak ordain dezala, eta ordain dezala gainera bere poltsikotik. Hori ezinezkoa da. Zuei fakturak geldiaraztea, belarretik tirazoko bat egitea izan zen. Andrade jauna? Gaurko osoko bilkuran nahiko zorrotz izango naiz denborarekin, denok dakigun arrazoiengatik. Beste norbaitek, Paula Mieba. Bai, eskerrik. Bai, labur. Bi gauza. Ibon, ez gera arerioz okertu. Gure kritika nagusia udal taldearen kontra joango da. Ez da zuen ardura baizik udal taldearena batez ere. Baina uste dugu beste taldeek ere beste modu batean egin zitzaketela gauzak. Eta horrek ez du esan nahi leziorik eman nahi diogunik inori. Batzuetan beste iritzi badaukagu, baina horrek ez du esan nahi lezioak ematen ditugunik. Eta gogoratu nahi dugu oro bat, erreposizio rekursoaren proposamen hau egin genuenean, lehiaketa berria atera zela dagoeneko, eta hor ikusten genuen ezin zela prozesu hori dagoeneko gelditu. Hori esan nahi genuen. Paula, barkatuko diazu, baina erabili duzun hitza zehazki izan da irresponsable. Zehatza, irresponsable. Orduan, beste gaurkotasunera etorriko gara, zekaro, antzinean gertatutakoa batzuk igual ez zineten egon, beste batzuk ere ez geuden hemen, baina gutxi gora bera badakigu zelakoan esan. Duela hilabete batzuk, Getxo Kirolakeko kontratazio mailak erabaki bat hartu zuen, epaitegietara jotzeko erabaki hartu zuen. Erabaki hori, Getxo Kirolakeko artezkari kontseilura eraman zuen eta hor bozketa bat eman zan. Bai kontratazio mailan, bai bozketa eman zen egun horretan, zeuen taldea guztiok eta kontratazio mailan zu beronek zeuden, isilik egon zineten. Isilik. Etzen duten ezebez esan atzo arte, atzo, 4 hilabete beranduago eskatu zenuten erabakiaren horren inguruko txostenak. Hori baldin bada arduraz jokatzea, desde luego oso jokabide desberdina dauzkagu. Eskerrik asko. Pasamos al siguiente punto.
2.169. Aprobación de la cuenta general 2015. Señor secretario. La propuesta de acuerdo es la siguiente. Aprobar la cuenta general del Ayuntamiento de Getxo, integrada por la de la propia entidad, las de los 4 organismos autónomos y la de la Sociedad Puerto Deportivo El Abra Getxo S.A., correspondiente al ejercicio 2015. Rendir la cuenta general, junto a todo su contenido, al Tribunal Vasco de Cuentas Públicas en los términos que establece el apartado 5 del artículo 63 de la norma foral 10/2003 de 2 de diciembre, presupuestaria de las entidades locales del territorio histórico de Vizcaya. Ignacio Uriarte. Puntu honetan, ekartzen dugunaz, 2015 urteko kontu orokorren onespena, urrengoa azpimarratzea garrantzitsua dela iruditzen zait. Lehenengo eta txostenan esaten den moduan, kontabilitateko instrukzioaren 100. arauan zedatutarekin bat etorriz, kontu orokorra onestea funtsezko egintza da kanpoko kontrol organoek berau fiskalizatzeko. Horretarako, ez da beharrezkoa bertan islatutako jarduketekin ados egotea, eta ez dakar erantzukizunik horiek direla kausa, eta artikulu horretan esaten den urrengoa, kontuen ematea, gauzatzen den egiazko informazioa ematearen erantzukizunak ez du loturarik aipatutako kontu horietan islatutako ekintzak egin edo ebazpenak hartu zituztenek duten erantzukizunarekin. Decía que es importante subrayar. Garrantzitsua da azpimarratzea, kontu orokorra onestea oso garrantzitsua dela kanpoko organoentzat. Araudiak esartzen duen bezala. Beraz, oso dokumentu garrantzitsua da eta osoko bilkuran aurkezten da. Osoko bilkurak ezagutzeko eta horrela kanpoan fiskalizatua izan ahal izateko. Laburpen bat egin dezaket eta argia izaten saiatuko naiz. Horrela ondorioak adieraziko ditut. Ea lortzen dudan. Kontu hartzaileak adierazi duenez. Hemen ondarearen irudia argi dago. Kudeaketaren ikuspuntutik azpimarra daiteke 2015ko ekitaldian Getxoko funtsak handitu direla 5.940.000 eurotan eta hori 3,2ko hazkundea da. Bigarrena aktiboa hasi da 5.948.000 eurotan, aurrek urtean baino 2,74 gehiago. Epe luzerako zorrak gutxitu dira, hain zuzen ere, 3.000 euro baino gehiagotan, eta hori 14 baino gehiagoko murrizketa da. Laugarrena, hornidurak handitu dira 2.919.000 eurotan. Diruaren fluxuei dagokienez, 2015ko ekitaldian presio fiskala termino absolutuetan pizka bat jaitsi da 1,11an 2014ko ekitaldiari dagokionez. Foru Aldundiaren zergetatik datozenak ere jaitsi dira, termino absolutuetan, eta 7. puntuan azpimarratu behar da, Getxok herritarrei itzuli ziela emandakoa 4.848 eurotan gutxi gora bera. Horrela, presio fiskala murriztu zen, gastu publikoa handitu zen, funtsen ondarea ere hasi zen, udal zorra murriztu zen, eta udalak duen erantzuteko gaitasuna ere handitu zen. Egon gaitezkela esan dezakegu, pentsatu gure aldetik, eta, mila esker. Iñaki Amorrotu, zure hitza. Eskerrik asko. Hoy se trae Gaur, osoko bilkurara ekarri da 2015ko kontua. Teknikoki, kontua bat dator errealitatearekin, baina errealitatea ez zaigu gustatzen. Ez zaigu gustatzen kontu orokorra
laugarren luzapenaren emaitza delako, 2011-tik. Ez zaigu gustatzen zifrak ikusi ditugulako eta ikusi dugulako 2015ean ez zela egin behar besteko diru sarrera egin gizarte etxebizitzako funtsean. Ez zaigu gustatzen gizarte etxebizitzako funtsa honetatik 3,7 milioi euro atera ziten Antzokian inbertitzeko. Eta helburu horretarako bakarrik gastatu ziren 45.000 euro. Hemen ikusten da argi eta garbi zein den gobernu taldearen gizarte etxebizitza politika. Getxo Antzokia. Gizarte etxebizitzako dirua horretan gastatu dute, baina gainera ikus dezakegu 2015ean Getxo Antzokian egindako gastua Erromoko kulturetxean eta Punta Begoñan 9,3 milioikoa izan da, eta hori posible izan da eskuordetxeak egin direlako alkatearen alde, eta eskuordetxe horiek egin zituen PSEek aurreko ekitaldietan, eta orain EH Bilduk. Babes hauekin gabe, alkateak ezingo luke diru hori gastatu, gizarte etxebizitzaren dirua gastatu proiektu honetan. Zergak berrikusi ditugu eta ikusi dugu OHZ txaneamendua eta baremen oso garistiak direlako eta zirkulazioko zerga ere oso garistia da. EH Bilduren babesari esker. Hala eta guztiz ere, zergak hasten jarraitzen dute eta hurrengo urterako ibiaren bidezko bilketa 4% handiko da. Guken ez dugu esaten zergak handitu behar ez direnik, baina behar guztiak jaso behar dira eta gizartean gehiago gastatu behar da. Bestela zergatik igotzen ditugu zergak, izan ere gure onurak 6,7 milioi eurokoak dira eta 51 milioi ditugu bankuan. Horregatik abstentzioa bozkatuko dugu. Gizarte politika eta etxebizitza politika ez datorrelako bat gure ideiekin. Zuri, Begorandarra, zure daitza. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Ezin dugu kontu orokorra onartu eta aurka bozkatuko dugu. Horrela, kritika bat eta salaketa bat egin nahi dugu. Kontu orokor honek islatzen du 2015ean egindako kudeaketa eta udalaren irudia ere. Izan ere, merkataritza erregistroan aurkezten dituzte enpresek kontuak, Bizkaiko enpresek eta Euskadiko enpresek. Horrela, 2015ean egindako kudeaketaren emaitza aurkezten dute. Eta enpresa bateko gerenteak akziodunei aurkezten badie kontu hau, botako lukete. Eta hemen gauza bera gertatzen da. Ondorioa bera da. Alkate jauna, kanporatzen zaitugu. Zuzara gure gerentea eta zure kudeaketa oso txarra izan da. Hasieran akziodunei dirua eskatu zenigun, herritarroi, eta aurrekontu bat eskatu zenuen, eta esan zenuen dirua beharko zenuela enpresak funtzionatzeko. Gainera, dirua eskatu zenuen enpresan inbertitzeko, herrian modernizatzeko eta aurrera egiteko. Sinestu zen, batzuek sinestu zuten, eta horregatik zaude oraindik hemen. Baina hemengo zergak oso altuak dira, Euskadiko altuenak, eta batzuek pentsatu zuten horrela enpresaren kalitatea mantenduko zela. Kasu honetan Getxoko herriaren kalitatea. Gure akziodunak hemengo herritarrak dira, eta zuk zure hitza eman zenuen, oso polita zen esaten zenuena, baina errealitatea desberdina izan da. Gerenteak ez zuen egia esan, eta eskatutako diruarekin ez du egin esan zuena. Ekitaldi honetan, enpresari 50,5 milioi euro sobratu zaizkio. Gerenteak esan du horretako zati bat ordainduko dituela. Beraz, 39,2 milioi ez dira gastatu esan zuenean. Esan zuen 53 milioi euro gastatuko zituela herria hobetzean, baina bakarrik gastatu ditu 15,4. Baina ez du bere hitza bete eta akziodunak, herritarrak, egoera txarrean daude, ez dituzte gizarte etxebizitzak. Enpresak esan zuen horiek egingo zirela, baina etxebizitzarako aurrekontuan dagoenetik bakarrik gastatu dira 597 euro. 0 euro gastatu dira parkinean, argi publikoetan ere ez da bat ere gastatu, bakarrik 8.000 euro. Errepidetan bakarrik gastatu dira
358.000 euro. Gainera, esan zenuten €1.000.000 gastatuko zirela gizarte larrialdietan, baina bakarrik gastatu dira 894.000. Hemen ikusten da zer gertatu den OHZ-arekin. Esan zen, 203.000 euro emango zirela, eta bakarrik gastatu dira 75.000. Esan zen, janari zerbitzuan 71.000 euro gastatuko zirela, eta askoz gutxiago gastatu da. Hau da, 0. Gainera, esan zen, enplegua sustatuko zela, herria, baina ez du hori egin. Izan ere, ekonomi sustapeneko arloan bakarrik gastatu dira 547.000 euro. Turismoaren alorrean ere esan zen sustapena egingo zela, baina bakarrik gastatu dira 455.000 euro. Labur bilduz, enpresa honen kudeaketa ez da bat ere ona. Gure zor publikoa oso handia da, eta diruzaintzaren geldikina ere oso handia da beste enpresekin alderatuz eta beste herriekin alderatuz. Horregatik, esan dudan bezala, ez dugu kudeaketaren balantzea onartuko. Gerente honek lana utzi beharko du. Edo, behintzat, jakin behar du zer pentsatzen dugun bere kudeaketaren inguruan. Rodríguez, mi esker. Bai, abstenitu ingo gara, argi dago eta guk taldeak esan duenez, kontu orokor honetan agertzen dena da aurreko lege edo aurreko urtearen kudeaketaren emaitza, ez da gu baimentzen dugun edo gu ontzat ematen dugun kudeaketa, eta gauza asko aldatzeko badauzor. Eta justo horregatik, eta printzipioz hau 2015 urteari zegokion, baina antzadenez batzuk etorkizunari begira badaude ere, baina justo horregatik saiatu ginen gu aurrekontuak gehiago ez luzatzen eta aurrekontu akordio bat egin genuen. Egia da, aurrekontu akordio horretan guk taldeak esan duen bezala, zirkulazio zerga igo genuen €1 bakoitzetik 65 zentimo. Hori da, zirkulazio zergak igo zuena. Hori txartxat ematzen baduzue, gero zan dezakezue, zergen inguruko edozein diskurtsoa bota dezakezue, baina gian Ciudadanos taldeak edo PPek botako lukenaren antzekotasuna handia izango luke. Eta beste kontua da, esatea, nola eragingo du 2016 urtean aurten hartutako erabakiak, eta hori 2015koa aztertuz. Ez dugu lertzen, baina lehen esan dugun bezala, etzaigu ondo iruditzen, baina bakoitzak egiten du nahi duena. Guk abstenitu ingo gara, azken finean uste dugu aurrekontuen akordioaren ondorioz gobernu taldearen lana zorrotzago kontrolatu dezakegulako, gauza asko daude aldatzeko zehazki, baina gauza asko aldatu dira, eta Andrade jaunak aipatu dituen tesoreriako remanente horrek, eta bakoitzak bere nahi dituen interpretazioak egiten du horren inguruan, baina tesoreriako remanente horrek, aurrekontu akordiaren ondorioz, remanente horretatik diru asko gastatu daia, dagoeneko, lehenengo 6 hilabeteetan, herri honetarako hobekuntzak lortzen. Beraz, abstenitu inbar gara, ez gaudelako ados, egindako kudeaketarekin, baina aldi berean uste du gauzak hobetu daitezkela. Eskerrik asko. Ignacio Uriarte. Bai, arratsaldeon. Bueno, yo he hecho mi esfuerzo por... Nire esfortzua egin dut argia izateko, zenbakiekin, baina beti da kontu zaila. Zaiatuko gara denok hori egiten. Partido Popularrari esan nahi diot, hau ez dela enpresa bat, sozietate anonimo bat, baina hori oso egokia da, zure alderdiarentzat. Administrazio publiko bat da hau, udala da, ez dago gerenterik, baizik eta alkatea. Herritarren alde egiten dugu lan eta horrela egiten dugu lan. Horrek esan nahi du, 2015ean gastu publikoa handitu zen, modu kontrolatuan, noski? Baina zerbitzuak hobetzeko egin zen eta hori positiboa da. Gehiago gastatu behar bada krisi garaian positiboa da. Eta hori da gertatu zena 2015ean. Zergei buruz ari zarete etengabe. Baina saldu beharko didazue. Ez dago dokumentu honetan, baina
bilketaren eraginkortasun tasa mantentzen da, eta guri dagokigunez zerga bilketa murriztu da, eta ezin da izan zergak handitu direlako. Ez da aktibitatea murriztu baizik eta zergak mantendu direla eta tasa batzuk murriztu direlako. Zerbitzu batzuk agian ez direlako hainbeste erabili. Beraz, presio fiskala mantentzen da. Hori kontuan hartzen badugu, kontzertatutako zergekin, aktibitate ekonomikoarekin lotuta daudenak. Lortu duguna 2015ean, diru sarrera gutxiagorekin, lortu dugu gehiago gastatzea, aurreztea ere. Gukentzat oso garrantzitsua da ondarea. Eta ez dut teknizismorik emango, baina herritarrek ondo ulertzeko. Alderdi fisikoari dagokionez, 2015ean sarrerak 13 milioi ingurukoak izan dira. Eta horrek igoera, horrek esan nahi du handia egon dela aurreko urtearekin alderatuz. Orain fisikoari buruz ari naiz, ikutu aldenari buruz. Eta hori asko handitu da, hain zuzen ere, 11 milioi ingurutan. Ez dakit zein den guken obsesioa teknizismoekin, baina hau da egia dena, kontuek esaten dutena. Fisikoa dena, uki daitekeena, ia 12 milioi eurotan handitu da. Mila esker, barkatu. Eso es así, se puede... Hori horrela da, eztabaida daiteke modu batean edo bestean. Baina zifra hori errepikatzen dut, ia 12 milioi euro gehiago, eta orain fisikoaz ari naiz, eta hori etengabe gertatzen da, zorra murriztu da. Ia 3 milioi 100.000 euro gutxiago. Hau da, ikus daiteke kontu orokorrak irudi erreala ematen duela eta argi uzten duela. Presio fiskala ez da handitu, gehiago gastatu egin da. Berezko funtzen ondarea handitu da udalean. Gainera zorra murriztu da. Eta gainera dirua gorde dezakegu, aurreikuspenak mantendu ahal izateko. Horregatik niretzat ez dira bat ere negatiboak, teknizismoak aipatu alditugu eta kontuak zorabiatu nahi dugun bezala, baina hauze da errealitatea eta berriz errepikatuko dut. Materiala, fisikoa, ikutu daitekeena, ia 12 milioi eurokoa. Hori argi eta garbi. 12 milioi euro gehiago, ez gutxiago, baizik eta gehiago. Eskerrik asko. Eduardo Andrade, azkenengo txanda. Eskerrik asko, alkate jauna. Inazio, profesionalki kudeatuko bazen, egoera hobea izango zen. Ikusi dugu zer gertatu den kudeaketa profesionala ez egiteagatik gertatu dena. Diruzaintzako soberakina edo geldikina asko handitu da. 10 milioi ingurutan, baina zertan gastatu duzu, Etxe bizitzan? Bat ere ez. Gizarte etxe bizitzan 0 euro. Merkataritzan oso gutxi. Aparkalekuetan utz. Gizarte langutzetan esandakoa baino erdia. Esandakoaren erdia. Kalean ikus daiteke. Kaleak egoera txarrean daude. Esaten duzu gukek udal ondarea aipatzen dutela. Baina etxe bizitzako ondarea kendu duzue, eta etxe bizitzen lursaiak hartu dituzue antzokirako eserlekuak erosteko. Esaten duzuelako hori ere dela higiezina eta material fisikoa. Horregatik eserlekuak erosi dituzue. Diru bera daukagu, bai, baina nik nahiago dut lursaia edukitzea etxe bizitza publikoetarako edo pribatuetarako eserlekuak baino, edo eszenatoki bat baino. Dirutza bat zautu duzue horretan, eszenatokietan, eserlekuetan, eta zuek esaten duzue hori inbertsioa dela. Bai, legalki
inbertsioa da. Baina ez da gauza bera lurzoru bat edo bestea. Eta erabilera bat edo bestea. Beraz, kritika zilegi da. Euskadiko zorrik handiena daukagu. Tasarik eta zergarik handienak ditugu hemen. Eta gainera diruzaintzako geldikinak Euskadiko altuenak dira. Aurreztu dugu bai, hori ondo dago, baina nahiago dut herritarrei zergak ez ordaintzea eta hainbeste ez aurreztea. Nahiago dut dirua herritarren poltsikoetan egotea eta ez gobernu taldearen esku. Beste norbaitek, Iñaki Morortu. Nada, recalcar solamente. Azpimarratu nahi dut, Ignacio, esaten duzuna gora behera, zifrak harrigarriak dira. 9,3 milioi euro gastatu dira Getxo Antzokian, Erromoko kulturetxean eta Punta Begoñan 2015 urtean. 45.000 euro gizarte etxe bizitzan. Eta zuk esaten duzu, murriztu egin dela zergen bidezko bilketa, baina zifrak aztertzen badituzu, murrizketa 10% izan da aktibitate ekonomikoen gaineko zergaren bilketan. Hau da, saltokiak izten dira, eta horregatik ekonomiaren sustapena ez da biloso ondo. Esker beraz, inork ez baldin behitxo eskatzen, bosketara bastuko ineteke, proposamenaren alde, 11 abstentzioak, EH Bildu eta guk, Getxo eta Ciudadanos kontra, Alderdi Popularrak behaz, onetsita geratzen da proposamena, hurrengora pasten gara, 170. puntuan, udaltzaingoaren plantillako lanpostuetarako gida lizentziaren eskakizunaren aldatzeko proposamena. Batzordaren proposamena hau da. Lehenengoa, gaur egun AB eta BTP motetako gidabaimenak izatea baldintza bezala duten polizia plantillako lanpostu guztietan B motako gidabaimena izateko baldintza ezartzea, AB eta BTP gidabaimenen ordez. B gidabaimena izateko baldintza ezartzea gaur egun baldintza moduan eta praktikan ere jada baduten, baina lanpostu zerrendan agertzen ez diren lanpostuetan. Hala nola, zerbitzu buruak, kooperazio buruak, atal buruak, ofiziala eta zuzendaria. Proposatutako aldaketaren oinarria 2016ko ekainaren 10ean udaltzaingoko zuzendariak hiritarren segurtasuneko zinegotzia ontzat emanda egindako eskaria da. Honamen eskariaren laburpena. Alde batetik, azaroaren 20ko 2015-2015 errege dekretua, maiatzaren 8/2018 errege dekretuaren bidez onartutako gidarien araudi orokorra aldatzen duena, bertan BTP motako gidatzeko behimena deseustatu zen, eta horrekin batera 2016ko urtarrilaren batetik aurrera gidatzeko behimena B motako izatera pasatu zen. Bestalde batetik, Euskal Autonomia Elkargeko udaltzaingoen koordinaziorako agenteen lanburtsak ez du B motako gidatzeko lizentzia izateko baldintza. Beraz, lanburtsa horren bitarteko izendapena baimentzea hobetzi da, naiz eta aipatutako lizentzia ez izan baita motozikletak gidatzen ere ez badituzte ere. Bukatzeko, aginte postuetan ere gidatzeko lizentzia izatea baldintza bezala ezartzea proposatu zen. Lanpostu zerrendan zehazki agertzen ez den baldintza izanik honako lanpostuetarako, zerbitzu buruak, operazio buruak, atal buruak, ofiziala eta zuzendaria. Bigarrena, aipatutako aldaketak lanpostuen zerrendako kodetan txertatzea. Hirugarrena, aurreko erabaki proposamen ageri den aldaketa Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea uztailaren 6/6/89 legearen Euskal Funtzio Publikoari buruzkoaren 16. artikuluan ezarritakoa betez. Ignacio Uriarte. Eskerrik asko alkateana. Puntu honetan eta aurrengo bi puntuetan ezberdinak dira, baina bai gauza bat irurentzako berdina dela, negoziazio mailan aho batez onartutako 3 proposamenak ekartzen ditugu. 3 izan dira aho batez onartuak negoziazio mailan. En esta primera, Lehenengoan, 170. Proposamenean, propuesta de modificación del requisito de la licencia de conducción. Betekizun zehatz bat dago. Eta hori da A2-ren eskakizuna. Eta hori motozikleten gidatzearekin dago lotuta.
Horrek askotan eragozten du poliziaren poltsara jotzea ordezkapenak egiteko. Horregatik ez da eskatuko, ez delako hain garrantzitsua. Gaur egun poliziaren lana egiteko ez da hain garrantzitsua. Eta horrela modernizatuko dugu eta BTP kenduko da eta B sartuko da udaltzaingoaren postu guztietarako. Hori da proposamenaren funtsa eta hori bozkatuko da hemen. Norbaitek, bozketara pasatzen gara, proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak, guk gehitxo abstentzioak, Ciudadanos, Alderdi Popularra eta EH Bildu beraz onetsita geratzen da. Puntua hurrengora pasatzen gara, eta 71. puntuan gizartekintza teknikaren plaza eta lanpostua sortzeko proposamena. Batzordaren proposamen hau da. Lehenengo, administrazio bereziko eskalan azpieskala teknikoan gizartegintza teknikariaren lanpostu bat sortzea. Bertan agertzen da lanpostu sortzearen ezaugarriak, kodea, lanpostu izena eta abar. Sorrera honek berekin dakar indarrean dagoen lanpostuen zerrenda aldatzea, eta aldaketa horrekin bat etorriz azalpen memoria lehenengo erazkinean moduan erazten da. Behar adinako horrekontu zuzkidura bigarren erazkinean jasotzen da eta kreditu dagoelako ziurtagiria, eta hizkuntza politikarako sailburu ordetzaren nahitaezko txostena 3. erazkinean. Laugarrena, gizarte zerbitzuen arloaren barnean eskuhartze komunitarioen unitatea sortzea bigarren erabakian adierazitako lanpostu sortu berria unitate horri atxikiz. Bosgarrena, alkateari eskumena ematen zaio bere karguaz baliatuz nahi beste neurri baltzeko erabakia hau eraginkortasunez bete dadin. Seigarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da jende oro jakin desan. Ignacio Uriarte. Bai, labur, eta lehen esan dudan moduan, hau ere negoziazio baian hau batez onartu egin zen, eta bakarrik azalpena hori, proposamen bertan agertzen da argi eta garbi, eta labur pentso bat egingo dizuet, nahi bat duzuet, argi usteko hemen egiten dena, proposatzen dena da, crear puesto y plaza. Postua eta plaza sortzea, hain zuzen ere gizartegintza teknikariaren plaza sortuko da. Eta horrela, gizarte zerbitzuetako alorra indartuko da. Berregituratze bat egiten ari da, eta horren barruan sartzen da aldaketa hau. Lan handia sartuko dela, aurre ikusten da, eta horrela zerbitzu hori bermatu nahi dugu eta behar hori ase. Horrela postu berri bat eta plaza berri bat sortuko dugu gizarte langileen artean. Susana Andoyo. Muchas gracias, señor. Eskerrik asko, alkate jauna. Arratsaldeon guztioi. Gukek alde bozkatuko du. Izan ere, bozketa hau izango da beharrezkoa delako. Izan ere, langile eta baliabide ekonomiko gehiago behar ditu, baina badakigu gobernu taldea ez dagoela horren alde. Plaza hori alde baterako kontratuen bidez esleitu da eta foru aldundiak kudeatu da. Hori horrela izan da, naiz eta sindikatuek postu hori eskatu duten orain dela asko. 11 urte pasa dira zerrendan, lanpostuen zerrendan beste postu bat eta beste plaza bat sortzeko. Teknikari plaza bat, hain zuzen ere. Aldi baterako programa hau aipatu dut eta horrek erakutsi zuen oso garrantzitsua zela eta beharrezkoa zela. Baina gobernu taldeak ez dauka nahi politikorik, baina gizarte langileek laguntza behar dute, langile gehiago behar dira, eta horrek erakusten digu gobernu taldea ez dagoela prest horretan lan egiteko. Gizarte langilearen alorra oso berritzailea da Getxon, eta horren alde egin behar dugu, horrela gure udalerria solidarioagoa izango da behar dutenekin. Beste norbaitek, bozketara pasatzen gara beraz, proposamenaren alde. Sozialistak, jeltzaleak, guk Getxo EH Bildu, abstentzioak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz onetsita geratzen da proposamena, hurrengora pasatzen gara. 172. puntuan, uren zerbitzuko saneamenduko eta bide zaintzako arduradunen eta konposantuko langile zainaren lanpostuak aldatzeko proposamena. Horre txarto dago idazkari jaunak konposantuko jartzen du, izango da kanpo santuko, ezta?
Batzordearen proposamen hau da. Lehenengoa, azpitaldekoa izateko baldintza aldatzea C2 eta AP azpitaldei zabaltzeko ondorengo zerrendan ageri diren lanpostuen kasuan. Indarran dagoen lanpostuen zerrendan dagokien kodeekin azaltzen dira. Bertan agertzen dira zin lanpostu dire. Bigarrena, alkateri aldundu da bere karguaren egikaritzean erabaki hau eta eraginkorrean betetzeko beharrezko diren behar adina neurri hartu ahal izateko. Hirugarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da jakitera emateko. Esker. Inazio Uriarte. Bai, alkate jauna, berriro, mi esker. Bueno, en este caso también, de forma breve. Oraingoan ere labur, besterik gabe esan nahi dut hemen proposatzen diren lanpostu aldaketa hau zera dela, bueno, beko kategoria batia aukera zabaltzea enkargatu lanpostu honetarako sargidea eta horrela barne sustapena barne sustapenari bidea zabaltzen zaio. Eta hau, berrantolaketa marku batean sartzen da eta marku orokor horretan urrats bat gehiago ematea da. Paula Miaba. Bai, garbiketa enkargatuari eman genion ezezko botkoan bezala, oraingoan ere hala egingo dugu, ze AP taldeko udal langileei etzaile ematen bidea goragoko taldera igotzeko aukera, C2 taldera. Proposatzen den aldaketa honekin ez da bide hori zabaltzen. AP taldekoei aldatu beharreko postu horretarako sarbidea arrasten zaio, baina kategoria mantenduz, postu hori mantenduz. Horrela, bidegabekeriatan eror daitezke. Zergatik, ze AP talde hausten duenak, talde horretako oinarrizko kobrantzak egingo ditu, baina C2 taldetik datorrenak talde horretako oinarrizko irabaziak izango ditu eta hoiek altuagoak dira aurreko kasuan baino. Beraz, lanpostu bera, baina ordainketa desberdinak. Barne sustapenaren figurak bidea ematen dio udal langileei, beko kategoriako langileei, goragoko kategorietarako sarbidea. Baina, AP taldekoek ere izan behar luteke C2 taldera pasatzeko aukera. Paula, harrigarria da, zenbat ikasi duzu urtebetean administrazio publikoari buruz eta langileen kudeaketari buruz, zorionak ematen dizkoizut oso xea izan da zure hitzartzea. Sindikatuei ere jakinaraziko diet, sindikatuek negoziazio mailan onartu egin dute proposamen hau, ontzat eman dute, baina helaraziko diet zuen ikuspuntua eta esango diet erabat kontra zaudetela. Negoziazioa kasu honetan argia zen, baina zuek erabat kontra egon zaudate eta guk, sindikatuei hala jakinaraziko diegu. Lehen esan bezala, urrats bat gehiago da, eman beharreko urrats bat, opeak aterako dira, atera behar diren garaian, baina bitartean, barne sustapen bidez, postuiek betetzea, ondo dago. Eta hor lanean ari diren pertsonentzat oso ondo dator, zuen ikuspegitik, ez dago ondo egina, badago zuk esan duzun teknizismoren bat, baina argi esan behar dizut tristetu egiten hau zuek hain kontra ikusteak. Paula Miaba. Inaxo, mila esker zure zorionengatik, bestalde sindikatuekin ere mintzatu gara eta esan digute uste dutela AP postu ontara pasatzen direnak C2 sailkatuko direla.
Pertsonal alorreko zerbitzu teknikoekin ere mintzatu gara eta baieztatu digute gaur egun operario izanik C2 postura pasa nahi luketenak AP moduan geratuko direla. Beraz, gu ondorio honetara iritsi gara. Sindikatuek dakitena ez da zehazki gertatuko dena. AP-tik postu ontara pasako den norbaiten oinarrizko ordainsaria beste kategoria batetik pasatzen denaren berdina da? Ez. Hau ez digute sindikatuek esan. Ba aldakite sindikatuek zuek proposatzen duzuen aldaketa horrek zer ondorio juridiko izango ditun? Ez. Uste dutelako gauzak beste modu batean egingo direla. Promozio hau horizontala da. Hau da, sailkapen talde berean mantentzea. Behar bada, hobeki azaldu izan balira gauzak, sindikatuek ez zuten beren oniritzia emango. Proposamenaren alde, nahi duzu hitzartu? Bai? Hartu azkenengoa, venga. No, nada, que, oye, pues, que si... Bueno, pertsonaleko teknikariekin eta hainbesteko askatasunez hitz egiten baduzu, bueno, nik ez dut jakin idatzizko galderarik iritsi zaienik pertsonaleko teknikariei. Zuek ere prozedurari jarraitu behar diezaiozue eta galderak idatziz pasatu. Hori agerrarazi nahi dut. Negoziazio maila erabat informatuta dago, bertan mahai horretan tekniko juridikoak badaudelako. Oso ondo dakite zer dago negoziazioan eta ondorio guztiak aztertzen dituzte. Negoziazio mailan ni banago, zu ez zaitutandik ikusi. Bai, proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, abstentzioak, Alderdi Popularra, Ciudadanos kontra, guk getxo. Beraz, honetzita geratzen da proposamena, eta mozio eta interpelazioen esparroan sartuz, 173. puntua PP Alderdiko Taldeak aurkeztutako mozioa, kexak eta iradokizunak egiteko APPa. Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. Mila esker alkate jauna, arratsalde on guztioi. Honako mozionen bidez, Udal Talde Popularrak proposatu du herritarrek euren kexa eta iradokizunak jakinarazi ahal izateko sakelako aplikazio bat abiatzea, modu arin eta eraginkorragoan. Gasteiz eta Bilbo bezalako hiriek badute zerbitzu hau. Adibide gisa, atxikitzen dugu Bilboko udalean egindakoa erakusten duen irudia. Herritarren baliabidea ezartzean datza eta plataforma errez, argi eta erabilgarri honen bidez udalaren eta herritarren arteko distantzia laburtuko da. Aplikazioa euskarri digital guztietan dago eskuragai eta herritarren parte hartzera dago zuzenduta. Izan ere kexak eta iradokizunak bidali ahal izango dituzte eta horietan argazkiak eta gora berarik gertatzen den leku zehatza erasteko aukera izango du. Horrela dozein herritarrek salaketak unean bertan egila izango ditu. Errepidean zulo bat badago kono batek estalita, aurrentzako parke bat egoera txarrean badago. Azken finean, gardentasun eta parte hartze kontzeptuak sustatzean datza teknologia berrien bidez, gure herrikideek gero eta gehiago erabiltzen dituztenak. Horrengatik guztiarengatik Udal Talde Popularrak egiten du honako erabaki proposamena. Lehenengoa, sakelako aplikazioa abiatzea udala herritarrengana hurbiltzeko eta kexak edo eta iradokizunak egiteko baliabide gisa erabiltzeko. Bigarrena, mozioa udaleko hedabideetan jakinaraztea. Bueno, mozioa erraza da. Eskatzen duguna da, aplikazio soil bat, zeinaren bitartez, getxozarrek argazki bat egin, mugikorraren bidez, eta udalera iristeko bideo bat. Nafarroan, Bilbon eta beste hiri batzuetan badaukate dagoeneko, eta oso aplikazio erraza da. Kostu aldetik, ez da oso garestia, eta udalak azken plenoetan esaten digutenez, herritarraren gana egiten duen zabalkunde
horretan sartuko litzateke, iradokizunak biltze aldera. Proposamen honen antzeko mozio bat PSOEk aurkeztu zuen Agustin kontzejal moduan zegoenean, duela urte batzuk, eta garrantzitsua iruditu zaigu gaur egun ona ekartzea, ze uste dugu garaiotan smartphone eta hauen garaian herritarren parte hartzea areagotzen ari dela. Santiago Zain, susmatzen dut zuzenketaren bat aurkeztuko duzula. Ez, hainbeste premia, ez zurea da hitza, bai. Bueno, llegados a... Gaur, uztaileko osoko bilkurara iritsita, ausardia behar da horrelako mozio bat ekartzeko. Eta hala diotze, mozio babesten ari den talde hau, urrian, Ciudadanos taldeak antzeko, mozio berdina, antzeko bat prestatu zuenean, Miguel Ibabek esan zuen, 152. puntuan, gure mozio horri zegokion puntuan, guk taldeari gomendioa egiten zion, historikoak irakurtzea, eta dagoeneko plenora ekarrita zeuden gauzak ez ekartzeko esaten zien. Naiz eta, aipamen hori egin den, ezta? Eduardo Andrede zinegotziak zehazki Getxoko agerkari digital batean esan du mozio hau dagoeneko eztabaidatua izan zela. Bistan da Alderdi Popularrak oroimen txikia daukala, edo ni behintzat ez dut ulertzen zergaitik egiten dituen bestei kritikatzen dizkien gauzak. Duela urte bete esaten zigun mozioen historikoari ez geniola begiratzen. Antza eurek ere ez dute egiten. Horrez gain, guk ere aurkeztu genuen ez mozio hau eta bere garaian onartu zenez, alde bozkatuko dugu, gure proposamenekin eta gure ideiekin koherenteak izan nahi dugulako eta gure udal egitarauarekin. Eta ez gera abstentzioaren atzean ezkutatuko. Bestek egindako lana ez hartoitzearren, horregatik onartu ingo dugu eta aldeko bozka emango dugu, uste baitugu hori dela zuzena. Gracias a todos. Zuri, beste norbaitek? Bai, Iñaki Morrotu. Eskerrik asko. Bueno, pues... Santik oso ondo azaldu du. 2015ko urrian Ciudadanos taldeak mozio hau aurkeztu zuen, edo antzeko zerbait egiteko eskatzen zuen mozio bat, herritarrei kexuak edo larrialdietarako neurriak eskatzeko bide bat errazteko. Zerbitzu hori bera udal webgunean ere eskaintzen da. Naiz eta ni neu saiatu naizen nire mugikorretik webgune hau erabiltzen saiatu naizen gaizki dauden gauza batzuen berri emateko, baina bide horretarako denbora asko behar da argazkiak igotzeko eta abar. Eta gure ondorioa da ez dagoela prest aplikazio hori mugikorrekin erabiltzeko eta gainera dibertsitate funtzionala duten pertsonek erabiltzen zaila da. Alderdi Popularrak aurkezten duen mozio hau ez dago gainera oso landuta. Kontua ez da kexak biltzea, batez ere konpontzea, kexa hori konpontzea da. Eta horretarako argitaratu egin behar dira, aldian behin estatistikak egin, zenbat bildu diren, zenbat konpondu diren, zenbat denbora behar izan diren kexa horiek konpontzeko, sailka bildu eta abar. Baina, hala ere, mozio hori parte hartzea bultzatzeko bide bat denez, eta webgunearekin izan dugun esperientzia dela eta aldeko bozka emango dugu. Amaia Agirre? Iba a repetir un poco eso. Ciudadanosek aurkeztu zula ezaugarri hauek ditun mozio bat. Beraz, ez dut errepikatuko mozio horretan eman gendun erantzuna. Hala ere, eskerrik asko berriro gogoratzeagatik, esan nahi detena da, bide horretan lanean ari garela. App bat martxan jartzeko lanean ari gara.
eta badakizuenez app guzti hauek gobernu irekiaren esparruaren barnean sartzen dira, eta horretan ere webgunean aldaketak sartzen ari gara komisioetan informatzen joan gean bezala. Gogoratu, momentu hauetan kexak eta iradokizunak hainbat bideetatik iristen zaizkigula. Bai, sare sozialetatik, batez ere Twitterren bidez, webgunaren bidez, web mobilaren bidez, hemen argazkiak eta atxikitu daitezke, egia da, nahiko instrumentu korapilatxua dela, eta ez dela guk nahi dugun bezain azkarra, baina pixkanaka nik uste dut hobekuntzak sartzen ari dela. Telefonoz ere jasotzen ditugu kexa hauek, idatziz eta baita hiritarren zerbitzuaren bidez. Beste puntu zail bat edo aurkitzen duguna da, app hau martxan jartzeko pausuak ematen ari geranean, ikusten dugu ezin dugula bakarrikan app bat atera non iradokizunak eta kexak hartzen diran. Baizik eta app batek baliabide gehiago eduki behar ditu. Eta baliabide horiek adostu egin behar dira, proiektu handiago baten barnean sartzen dira, proiektu handi horrek, proiektu transversal bat izango litzateke, arlo desberdinak ikutzen dituen proiektu bat izango litzateke, eta horrek bere denbora behar du, zentzu batean. Orduan, ez daukate egia esateko beste zer esan beharrik. Datuak edo nahi balin badituzue, datorren komisioan, lehendakaritzako komisioan, emango dizkizuet, hori bai hasi gera 3 hilabetero datu horiek izaten. Besterik ez dut esateko. Esker. Eskerrik asko. Miguel Ibabe. Santiagori eskerrak eman nahi nizkieke, eta Iñekiri egin dizkiguten erreferentziak azaldu nahi nieke, une batzuetan gauza desberdinak egin beharra sortzen dela. Mozio hau gertakari zehatz baten ondotik dator. Hain zuzen ere, areto hontan gauden guztiak eta hor eserita daudenak eta etxean daudenak getxotxukunen berri izan zuten Getxoberriren bitartez. Paula, ez zitzazu arpegi horiek jarri eta ez zitzazu laixilpeka hitzekin, mesedez. Getxotxukun ekimen bat da, non buzoi baten bidez herritarren parte hartzea sustatu nahi den. Hor, okerrez banago, 5.000 euroren truke, hori izan baita ekimen honen kostua, 2.000 iradokizun inguru bildu dira. Guk eskatzen dugun hontan aplikazio hau adibidez kostua 17.000 eurokoa litzateke eta getxostar guztien eskura egongo litzateke. Zenbatek jeisten ditu aplikazioak App Storetik adibidez. Hor kanpoan dagoenetik zenbat jende dauka smartphone bat eta aplikazio jeisteko aukerak. Guztiak, ona dakarkigun mozio hau, naiz eta zuek antzeko zerbait ekarri zenuten urrian, eta ni ez naiz damutzen garai hartan esandako ez, zuek guk getxok egiten ari zaretena da aurrekoek aurkeztutako historiko horretatik gauzak hartu, ez da? Eta gure ustez, udalak getxo txukunen bidez parte hartze hori bilatzen duen era berean, uste dugu askoz ere egokiagoa litzatekeela beste bide hau erabiltzea. Uste baitugu askoz ere azkarrago eta eraginkorragoa litzatekeela teknologia berrien bidez egitea. Ez dut uste Iñaki prestakuntza falta izan denik, guk ez baitugu epe motzera jokatzen, epe luzera baizik.
Gauzak aldatu egiten dira, denborak aurrera egiten du, eta kostu jakin bat duten ekimen bat aintzat hartuta, zeinaren eraginkortasuna neurtuko baita bere garaian, guk beste bat proposatzen dugu, eragina aintzat hartuta kostua askoz txikiagoa litzateken bide bat, eta gainera getxostar guztien gana iritsiko litzatekena. Mila esker. Iñaki Morortu. PP taldeko zinegotziari, guk taldeari errespetu handiagoz mintzatzeko eskatuko nioke, ez da lehen aldia horrela hitz egiten duguna, eta uste dut lehen ere errespetu pixka bat gehiago eskatu dio dela. Espero dut 3. eta 4. aldirik beharrez izatea. Guk gainera ez gera, guk Podemos, guk getxo gara, eta oso ondo dakizu, mesedez, deitu iguzu dagokigun bezala. Udal talde hontan ez dago Podemos soilik, Ezker Anitza, Ekuo eta getxoko independienteak ere badaude. Guk getxo da gure izena, ez da guk Podemos. Errespetu pixkat gehiago, mesedez. Amaia Agirre zinegotziari eskatuko nioke, mesedez datu hoiek baldin badituzu jarritzazu webgunean herritar guztiek eskura ditzaten. Eta ez bakarrik informazio batzordetan. Miguel Ibabe. Iñaki, bi gauza erraz eta kariñoz eta errespetu osoz. Hemen errespetuari huts egiten diotenak zuek izan zarete askotan besteen lana gutxi prestatua eta horrelako hitzak erabilita. Eta zuek zarete guk plataforma bat non Podemos ere badagoen. Guk koalizioa Podemosek osatua. Gezurretan ari al naiz hori esaten dudanean? Ez. Egia da? Bai. Ze arazo sortzen dizue horrek? Arazorik ez, ezta? Kitxo, mila esker. Mozioaren alde, Alderdi Popularra, Ciudadanos eta guk getxo, abstentzioak, Jeltzaleak, Sozialistak eta EH Bildu, behaz honetzita geratzen da mozioa, hurrengora partzen gara, 174. puntuan guk udaltaldeko aurkeztutako mozioa autokarabanen aparkalekua. Paula Bieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. El grupo municipal... Guk getxo udaltaldeak idazki honen bidez eta indarrian dagoen legerian oinarrituta proposamen hau aurkeztu du uztaileko hurrengo osoko bilkuran eztabaidatzeko. Getxoren ezaugarrietako bat eskualdean daukan pisu turistiko handia da. Bertako elementu guztietatik agerikoena eta bereziena Bizkaia zubia da, gizateriaren ondoare. Horrez gain portu zaharra da gure udalerrira bisitak erakartzen dituen beste motor bat. Getxok azken urteetan eta are gehiago Bizkaia zubia gizateriaren ondare izendatu zenez geroztik bisitari kopuruan gehikuntza handi bat izan du. Horrez gain, kostaldean ondoan ingurune eder bat daukagu, inguruko udalerri batzuek ez daukatena. Hori funtsezkoa da bisitariak eta turistak erakartzeko orduan, izan ere udalaren turismo bulegoaren datuek erakusten digutenez gero eta gehiago etortzen dira. Turisten eta bisitarien artean batzuk atzerritik datoz, beste batzuk estatuko autonomia erkidegoetatik, eta beste asko Euskadiko beste udalerri batzuetatik. Horregatik ulertzen dugu garai honetan turismoa bereganatzen ari den garrantzi handia, baita toki ekonomiaren sustatzaile gisa ere. Bestalde batetik kontuan izan behar da gero eta pertsona gehiago nahi izaten duela bere kabuz eta beren ibilgailuan bidaiatu. Gainera azken urteaten autokarabanen bidezko turismoak gorakada nabarmena izan du. Garraiobide honek adin guztietako pertsona asko erakartzen ditu. Turismo mota onuragarria eta aberasgarria izan daiteke tokiko ekonomiarentzat. Izan ere sarritan, honela bidaiatzen duten pertsonek erosketak egin behar izaten dituzte, jatetxeetan jan, udalerriko tabernetan sartu, eguneroko erosketak egin, oroigarriak erosi, eta zeharkatzen dituzten udalerriak bisitatu eta ezagutu. Horren bestez, herrien suspertze eta berraktibazio ekonomikoan lagungarri izan daitezke. Gure inguruan honelako ekipamentu bat jartzen duten aintzindariak baldin bagara, seguru getxora bisitari asko erakarriko ditugula, behar bada beste modu batean gure udalerria ezagutzera ere iritsiko ez liratekenak. Beraz, getxo sustatzen arituko ginateke. Gure udalerrian dauden lursailak erabili aldira, turistek lon egin alizateko espazio bat prestatu alda, gutxienez edateko ura eta elektrizitatea bideratu, eta hondakin urak biltzeko modua jarri. Hori egitea gainera ez litzateke garestia izango gure udalarentzat.
Proposamen hau ekartzea egokia dela deritzogu espazio bat erabilgarri jarri ahal izateko. Ez soilik udako turismoarentzat, baizik eta urte guztian garraiobide mota hau erabiltzen duen jendearentzako ere bai. Horregatik udel talde honek uztaileko osoko bilkuran proposatzen du mozio hau eztabaidatzeko eta aplikatu ahal izateko, eta horren bestez ondoko erabaki hartzeko. Bat, udalerrian jarri daitezkeen autora karabanentzako eremuen bideragarritasun eta aukera azterketa bat egitea kontuan hartu une honetan aparkamentu bezala erabiltzen diren espazioak. 2. Oinarrizko hornidurak dituen autokarabanentzat aparkamentu eremu bat ezarri eta martxan jartzea. Gainera, esan nahi genuke, duela urte batzuk, 2011an okerrez banago, Alderdi Popularrak ere ekarri zuela osoko bilkura honetara antzeko proposamen bat eta onartu egin zela. Beraz, uste dugu igaro dela nahikoa denbora horrelako proposamen bati bidea egiteko. Gu erabat ados gaude proposamen horrekin, horregatik dakarkigu gaur ona. Uste dugu badagoela aukera horrelako eremu bat ontzeko gure udalerrian, eta espero dugu proposamen hau aurrera eramatea, esan bezala dagoeneko bere garaian onartu baizen. Irantzuri arte? Alde ondan hori, izatez mozioa polita da, ideia ona da, eta argi dago alde batetik, getxok turismo mailan eukidokan tiroia, potentziala eta bertokoi ekarri lekioen onura. Horregaitik udaletik gerota lan gehiago egiten dugu turismoaren alde. Zuen mozioaren zergaitian aitzindariak izango ginela dinozue. Interneten begirada harin bat botata, harin ikusiko geunke Bilbon, Gorlizen eta Sopelan gure auzokoak euki badauki ezala autokarabanentzako lekuak. Baina, hau ez da gure botoa azalduko dauen zergaitia. Gure zergaitik garrantzitsuena da, jakintakizu moduan, turismo ekonomi sustapeneko hanka bat dela. Eta bertotik ez dugu bat ere gok ikusten udalak zerbitzua onmartzan jarri behar izanari herriko ekintzaileak eskubitartean daukienean proiektu bat eskuan daukie, dagoeneko obrak hasteko lizentzia bat emon dugu, lanean dagoz herriko ekintzaileak proiektu honegaz, beraz turismo eta sustapen ekonomiko arlotik ez dugu bidezkoa ikusten udalak norberaren bizimodu ataraguran dagozanei euren lana trabestea eta kompetentziarik egiterik. Beraz, gure botoa kasu honetan herriko ekintzaileak egon dagozanez ezezkoa izango da. Uste dut ulertuko dozuela arrazoia. Eskerrik asko. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Precisamente traíamos esta... Bai. Guk emozioa bekarri dugu 2011an bozkatutakoa ikusi ondoren, Alderdi Popularrak aurkeztu zuen mozio hau eta zentzuzkoa iruditu zitzaigun garai hartan, EAJak abstentziora jo zuen eta pentsatzen genuen gaur ere antzeko zerbait gerta zitekela. Gainera, autokarabana erabiltzaile elkarte estatalarekin hitz egin dugu, laguntza eskaini digute, araudia erakutsi digute, eta iruditu zaigu oso erraza litzatekeela hau abian jartzea. Esan digute, bai, badakitela 2011ko martxoan ekimen hau onartu zela, baina arazoa da etzela aurrera eraman. Eta hau ezinezkoa da, berriz ere hemen onartutako zerbait ez da aintzat hartzen. Plataforma horretan kalitatezko eremuak sortzearen aldeko apustua egingo dute. Uste dute oinarrizko azpiegitura bat ez litzatekela aski. Eta uste dute horrek turismo kalitatea areagotuko lukeela. Gainera, laguntza eskaintzen digute, esaten digute badituztela arkitektuak, laguntzeko moduan leudekenak, dagokion udal zerbitzuari, ekimen hau aurrera eramateko,
eta uste dut aintzat hartzeko moduko eskaintza dela. Eta uste dut osoko bilkura batean onartu bazan gaurkoa antzekoa izanik bazter uztea, ez litzaiguke zentzuzkoa irudituko, baina udal taldeak ikusiko du zer zentzu eman nahi dion. Mila esker. Raquel González. Arratsalde on guztioi. Irantzurekin hitz eginez hasiko dut, bai, soplanan Gorlizen eta badaude. 2011an mozio hau ekarri genuenean, karabana erabiltzaileen plataforma hemendik zebilen, kobetan aparkaleku bat jarri zuten eta asmoa bazuten getxon jartzea, beste bat getxon jartzea. Badirudi gaur egun EAJak iritziz aldatu duela, ez zaizuela turismo mota hori interesatzen eta atea ixten diozuela. Konturatu gara behar bada, EAJari sobra zaizkiola autokarabanak. Guk mozio hau ekarri genuenean garai hartan bai zeuden ados. Eta bide batez esan nahi nuke proposamenak ez direla taldeen esklusibotasunez egiten. Udalerria hobetzegarren egiten direla. Eta niri harrigarria iruditzen zait bakoitzak bere ikuspegia, bere xetasuna eman nahi izatea eta osatzea. Batzuetan bat etortzen gara, beste batzuetan ez, ez gara kezkatzen horregatik, behar bada, talde bakoitzak berea aurkezten badu, behar bada azkena lortuko dugu alkateak onartzea, edo bestela, behar bada gaur bezala ez ezko emango dio, behar bada ez ezkiolako gaur egun autokarabanak interesatzen. Bai, Irantzu Uriarte. A ver, voy a repetir la razón. Errepikatuko dut botoaren arrazoia. Interesatzen zaizkigu autokarabanan datozen turistak. Motorraren bidez datozenak, bizikletas datozenak, autos datozenak, hegazkinez hurbiltzen direnak, itsasontziz hurbiltzen direnak, turista guztiak interesatzen zaizkigu, guztiak. Baina ezin dugu mozio hau babestu, arrazoi simple batengatik. Udalerriko ekintzaile bat dago, eta horrek obretako lizentzia eskatu du obrak egiteko, eta autokarabanentzako aparkaleku bat egiteko. Beraz, lan hori zapustea lan egiten ari direnean, ez dugu hori egingo. Ez dugu euren lana zapustuko. Hori da arrazoia. Gaztelaniaz esan dut berriz ere, agian ez naizelako oso argia izan aurrekoan. Beraz, bozketara pasatzen gara. Mozioaren alde, Alderdi Popularrak, EH Bildu, Ciudadanos eta guk getxo. Mozioaren kontra, Jeltzaleak eta Sozialistak, beraz, lau onetsita geratzen da mozioa. Hurrengora pasatzen gara, ehun eta, bai, Oier Iturralde. Bai, guztioi, bozka azalpena egiteko hartu dut hitza. Baiozko bozka eman dugu, noski, halako ekimenak ulertzen dugu beharrezkoak direla, 2011an Alderdi Popularrak aurkeztu zuen, oraingoan guk taldeak dakar. Beharrezko ikusten dugu alde batetik, arlo instituzionaletik, publikotik apostu egitea halako azpiegituren alde. Ez dugu ulertzen gaur albiste berri hori eman digun, Irantzuk eman digun albiste berri hori, nolabait aitzakiatzat jarriz ekintzaile pribatu batek halako ekimen bat egin izanagatik udalak edo udalari dagokion
ekimen hori bertan bera ustea besteak hartu izan duelako. Gure ustez, lehen da bizi arlo publikoari dagokio halako eskaintza bat egitea, eta nolabait hori bateragarria izan beharko luke ekintzaile pribatu batek aurrera daraman ekinbide horrekin. Bide batez, aderitzugu egoki baita ere mozioan jasotzen den bezala irisgarritasun plan bat, bideragarritasun plan bat, aintzakotat hartzea. Une honetan, esaten den bezala, aparkamendu bezala erabiltzen diren espazioak aintzat hartuko dituena eta gure ingurumenari kalterik eragingo ez diona. Besterik ez, eskerrik asko. Mi esker, urrengo mozioa batzen gara, eta 75. puntuan Getxo Bildu alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa zuzen, Getxoko kale izendegia euskaraz. Maite Arraizan. 2014ko ekainean Getxoko udalbatzak Bilduko aurkezturiko mozioa onartu zuen udalerrian erdera hutsean zeuden kale plakak euskaratzeko. Mozio horretan, trafiko eta kale izendapenei dagozkion zenbat plaka aipatzen genituen. Horien artean, Bidebarri, Las Mercedes, Ondategi, Juan de Berroeta, Aldapa, Elorri, Urrimendi, Jaime Morera eta Biaondotea kaleak izendatzen dituzten plakak. Gobelane kaleko trafiko seinale bat eta Areetako hondartzetako komunekoa. Gogora ekarri nahi dugu berriz ere udalbatza honetara 34 urte pasadirela jada Euskal Autonomia Erkidegoan elebitasun legea onartu zenetik. Eta 37 urte igaro direla autonomia estatutuak bete behar hau ezarri zuenetik. Zehazki, Euskararen erabilera normalizatzeko oinarrizko legeak 1982an jada honakoa jasotzen zuen. Kale bideetako seinale eta iragarpenak bi hizkuntzetan egongo dira. Aurrekoaz gain, azpimarratu beharra dago Euskararen erabilera sustatzeko ekintza planak, bere 4.9.2 puntuan, herriko izendategi, toponimia, kale izenak, parke publikoetakoak eta bar, euskaraz jartzea eta oker daudenak zuzentzea, administrazioaren egitekoaren artean jasotzen dituela. 2014ko ekaineko mozioa onartu zenetik, 2 urte pasadira jada eta aipatutako kale plakak eta seinale erdera hutsean jarraitzen dute. Aldi berean, herriko hainbat seinalizazioetan euskara ez da ondo bermatzen. Adibidez, ikastola San Nikolas jarri beharrean, San Nikolas ikastola jarri behartzen. Hori dela eta, Getxoko osoko bilkurak urrengo akordioa proposamena onartu egiten du. 2014ko ekainean, Getxoko udalbatzak onartutako mozioa behingoz betetzea eta aldi berean udalgobernuari eskatzea premiazko moduan gaztelera hutsean jasotako plaka guztiak identifikatu, kendu, zuzendu eta berriak ezarri ditzala. Eta bigarren, herriko plaka eta seinalizazio guztiak aztertu eta euskaraz gaizki daudenak zuzendu eta aldatu. Eskaera hau 2014ko ekainean aurkeztu genuen eta bai orduan eta oraingoan ere mozioak espiritu eraikitzailea du, baina ikusirik oraindik ere hainbat plaka erdera hutsean edo gaizki itzulirik jarraitzen dutela, berriro ekarri dugu osoko bilkurara, behingoz guztiak identifikatu, kendu eta zuzendu daitezen. Badakigu onartuak izaten diren mozioak betetzea edo ez udal gobernuaren erabaki eta bere esku dagoela, baina kasu honetan ez da oso zaila mozioan onartutakoa betetzea. Lan honek ez du gehiegi eskatzen eta diru aldetik ere ez du uste gehiagizko kopurua beharko duenik. Plakena oso gai delikatua eta garrantzitsua da euskararen alde egiten dugunontzat eta azalpenik gabeko utxikeri izugarria iruditzen zaigu 2014tik hona gaur aurkeztu dugun mozioan aipatzen ditugun plakak aldatu ez izana. Bestalde, hainbat plaka erdera hutsean egoteaz gain, badaude beste hainbat gaizki euskaratuta daudenak. Adibide batzuk ekarri ditugu, eta akatsen jabe izan badira, zergaitik ez duten hau orain arte aldatu jakineko genuke. Mi esker, beste norbaitek. Koldo Iturbe. Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko alkate jauna. Onartzea besterik ez dago, kasu honetan. Horrela da eta Bilduk bere mozioan aipatzen duen moduan 2014ko ekaineko mozioan konpromiso hartu genuen plakak eta seinale haiek aldatzeko. Hori bai, aktan ez badagertzen ere, audioan bai azpimarratu nuen gure baliabideen arabera ekingo geniola aldaketa horiei. Baina ez dago besterik, egin behar dugu, hala da,
eta berriz ere horri patutakoen aldaketak erengo ditugu, gure baliabidein arabera adiketari inen. Dena den, balorean jarri nahi dut, kale izendegian, rotulazioetan eta hezkuntza paisaian udal honek eman dituen aurrera pausoak eta urratsak. Asko dago egiteko, baina bidea hasita dago aspaldian. Eta lan hori bereziki euskara sailari dagokio, baita ere berarekin kolaboratu egin duten saila eta erakunde guztiei, aipatutako eguneroko azterketa eta alden neurrien okerri egindakoak konpontzen egunero lan egiten dugu, eta zintzoak esateko askotan baita ere Euskalgintzak eta Euskal Aholku Batzordearen laguntzarekin ekin diogu lan hori baitari. Esan bezala lekuko hartzen dugu, berretzi eta onartu ekaineko mozioan esandakoa eta ekingo diogu. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Kike Prada. Eskerrik asko. Por supuesto, en guk... Guken alde gaude. Hau da, guk uste dugu bi hizkuntzetan egon behar direla. Ez dakigu zergatik ez den betetzen gai hau, baina 1982tik hori guztiz eta zorrotz bete behar da. Hau birmozio bat da eta horrela gukek ere alde egingo dugu. Izan ere aldeko botoa eman zen ere 2014an. Baina egia da mozioa baino, ezarritako terminoetan, legezko bete beharra da bete behar dena. Beraz nik uste dut, Koldo, esan duzuna hori baliabide ekonomikoena soberan dagoela. Badakigu gobernu taldeak egoera hau zuzendu nahi duela, eta hori ahalik eta lasterren zuzentzea espero dugu. Bide batez, azpimarratu nahi dut, eta gobernu taldeari eskatu nahi diot, errespetatzeko. Eta arrazoizko epean burutzea erabaki hauek. Izan ere, gai hauek oso garrantzitsuak dira, eta nahiko errazak dira konpontzea. Bosketara bartzen gara, bez? Santiago Sainz. Eskerrik asko alkate jona. Bueno, nos parece... Oso egokia iruditzen zaigu, EH Bilduk osoko bilkurara hau ekartzea. Hizkuntza eskubideak bermatzeko eta koofizialak diren hizkuntzen erabilera bermatzeko Euskal Autonomi Erkidegoan. Konstituzio Espainolak 2. artikuluan hori ezartzen du eta autonomi estatutuak ere 6. artikuluan. Gainera, Euskara normalizatzeko oinarrizko legea aipatzen duzue eta hain zuzen ere 10,2 artikulua horretan adierazten da kaleen seinaleak eta plakak bi hizkuntzetan egongo direla, baina urrunago joango naiz. 138. artikulua zirkulazioari buruzkoan esaten da paneletan eta seinaleetan eta bide publikoetan dauden inskripzio guztiak gaztelaniaz egon behar dira. Eta gainera, autonomia erkidegoko hizkuntza ofizialean. Badakigu, EH Bilduk eskatuta dagoela hizkuntzen berdintasunaren inguruan horregatik, eskatzen diegu beste taldeei, hau da, EH Bilduko beste taldeei eskatzeko eta politika hori burutzeko hizkuntzak berdintasunean erabiltzeko. Izan ere, gure esperientziak esaten digu hori ez dela horrela izan. Hain zuzen ere, hemen daukat argazki bat, eta hemen sopela agertzen da 2014an eta haiek zeuden gobernuan. Hemen seinale batzuk daude, San Pedro Hierria jartzen du, kirolgunea, ikastetxeak, industrialdea. Ni euskalduna naiz, baina Errioxatik banator edo Kantabriatik banator edo Gazteratik banator, ez dakit zer den Hierria, kirolgunea, edo ez dakit zer den ikastetxea edo industrialdea. Horregatik, eskatu nahi diet koherentzia izateko. Eta koherenteak izan daitezen gai hauek aurkestean. Gainera, EH Bilduren beste taldeak animatu behar dituzte gai hauek zuzentzeko eta bi hizkuntzak errespetatzeko. Askotan esan dut, koherentziaz eta legea betetzen dugunez beti, batez ere gure bi hizkuntzei dagokienez, aldeko botoa emango dugu, baina EH Bilduk ez du gaztelaniaren aurka egin behar. Beraz, mozioaren alde,
EH Bildu, guk Getxo, Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak eta Alderdi Popularra, beraz onetsita geratzen da mozioa, hurrengora pasatzen gara, 176. puntuan Getxoko EH Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa, lan poltsetako jendearen kontratazioa lehentasunez. Ibon Rodríguez. Bai, arratsaldeon. Hauteskunde egunetarako instalakuntzak, kabinak eta bestelako aperoak jartzeko udalak bere gain izandako lan eskaintza publikotik eratorritako lanpoltsatik 8 langile kontratatu zituen joan den 2015ko abenduaren 20ko hauteskundeetarako. Ekainaren 26ko hauteskundeetarako berriz, jakin izan dugu lan horren muntaia egiteko udalak enpresa pribatu baten zerbitzuak kontratatu zituela. Antza denez, horren arrazoia langileen kontratazioaren konplexutasunean datza. Jakina da EH Bilduko kideak zerbitzuen kudeaketa zuzenaren aldekoa garela, langileen azpikontratazioak prekarietaterako bideak erraztu egiten dituelako, eta horren adibideak baditugu turismo bulegoko mugikorreko langileak esaterako. Kasu honetan gainera, udala kontratazio zuzena burutzeko bitarteko guztiak bazituen. Udal lan poltsa bat dagoelako, beraz, etorkizunean toki administrazioari dagokion edozein zereginetan zeharkako gestioa baztertzeko eskakizuna luzatu nahi dugu. Aurreko guztiagatik Euskal Herria Bildu udal taldeak udalbatzari honako akordio proposamena egiten dio bere onarpenerako. Getxoko udalak indarrean dituen lanpoltsetako langileak lehentasunez kontratatuko ditu beti. Lanpoltsetan jendea dagoen bitartean ez da enpresa pribaturi kontratatuko administrazioaren zereginak betetzeko. Eta bigarrenez, udala kontratazio zuzena errazteko prozedurak aztertuko ditu kontratazioaren konplexutasunaren arrazoiak aitzakitak hartu ez dadin. Eskerrik asko. Eskerrik asko zurin. Beste norbaitek. Susana Andoio. Eskerrik asko. Zenbaitetan esan dugu postuak amortizatzearen aurka gaudela. Horiek ematen dituzten zerbitzuak azpikontratazioaren bidez ordezkatzeko eskatu genuen. Izan ere, enplegu publikoaren alde gaude eta koherenteak gara, eta horregatik zuen mozioa babestuko dugu. Ezin dugu horretarako lanpoltsa bat sortu eta hori erabili behar denean, poltsan daudenen konfiantza zaustea beste enpresa bat kontratatzeko. Beraz, proposamena babestuko dugu eta kontuan hartzea espero dugu antzeko kontratazioetarako. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Guk ez dugu proposamen hau babestuko. Guretzat oso harrigarria da, nork egiten duen proposamena. Azpikontratazioaren aurka daude, ez dira enpresa pribatua kontratatuko, eta EH Bilduk hemen egin den azpikontrataziorik handiena babestu du. Zaborren bilketa zerbitzuaren kontratazioa sari naiz orain. EH Bilduk azpikontratazio hori babestu du, eta gaur esaten dute ez direla enpresa pribaturik kontratatuko. Eta hori guretzat harrigarria da. Ze desberdintasun dago hauteskundeetan gertatu zenarekin, 8 langile horiekin eta zabor biltegian diharduten langileekin, edo otaren azpikontrataren rekin ze alde dago, edo lore zaintzan dagoen azpikontratarekin ze alde dago. Edo udalan ditugun hainbeste azpikontraten desberdintasuna zein da, hemen esaten duzue, ez da enpresa pribaturik azpikontratatuko administrazioaren lanak burutzeko. Hau kontuan hartu beharko duzue urrengo urtean aurrekontuak onartzen dituzuenean eta erabakiak hartzen dituzuenean gobernu taldearekin. Hau guretzat funtsezkoa da eta guretzat lerro horri bat da. Eta alderdiaren ideologia da hau. Ez dugu azpikontrataziorik nahi eta gero aurrekontua onartzen duzue. Eta aurrekontu horretan dena dago azpikontratatuta. Beraz guk ez dugu zuen proposamena babestuko. Ignacio Uriarte. Alkateak, mila esker, arratsaldeon guzti berriro. Polorenik eta ben mozioaren fondoarekin ados egon gaitezkela udal talde gobernuan esan behar da, baina lanpoltsetako
jendearen kontratazioak guk ere garbi defendatzen dugu. Astero ez bada gunero, aste batzuetan, erabiltzen ditugu dauzkagu lanpoltsak eta behar izan ezkero gureak agortuta daudenean beste erakunde publikoen poltsetara edo lanbidera joaten gara. Lan publikoaren aldeko apostu garbia egiten dugu, eta hor badago adibidea, osoko bilkura honetan bertan, 171. puntuan, gizarte egintza, teknikariaren plaza eta lanpostu berri bat sortzeko proposamena ekarri dugu, eta onartua izan da. Zuok mozioan aipatzen duzuen kasuan, sortzen ziren lanpostuak egun bakar edo 2 egunerako lanpostuak ziren. Administrazioaren makinaria osoa mugitu behar zen, bai egun bakar edo 2 edo bai txailera alterako. Guk balantzan jartzen dugunean, hori aurrera ateratzeko, hain etekin txiki bat lortzeko, horrek dakarren ondorioa beste zereginak atzeratzen ziren. Orduan, zeregin horien barruan beste ordezkapen ezberdinen espedienteak ere bazeuden, edo badaude. Data zehatzak emango ditut, azken urte honetan, 2015-garreneko uztailatik, aurtengo ekainaren 30-raino, funtzionario interinoen izendapenak 75 izan dira. Hau da, ordezkoak eta aurrekoan 59 izan ziren. Beraz, 133 igoera eduki dugu kasu horretan. Hor, espediente horretan normalean utxun horiek betetzeko ordezkapen horiek egiteko ez dira bakar edo 2 egun, soilik egiteko. Hor normalean 6 hilabete, 3 hilabete, 9 hilabete, kasu batzuetan bakanteren bat ere egonda. Guk lehentasuna jarri behar dugu, jendea gure arloko jendeak lanean egon behar da eta balantzan jartzen genuen eta garbi dago lan berdina egin behar duzu egun bakar bat kontratatzeko edo 6 edo 7 edo 2 urte edo programa temporal batetan sartzeko jendea. Beraz, lehentasuna ematen diogu, epe luzerako ordezkapen horiek eta kasu honetan garbi dago egun bakar baterako edo 2 egunerako balantzan hori jarrita erabaki izan zela kanpoan, zerbitzu hori kanpoan egitea, hor beste kontratatzen den enpresa beste zereginak ere egiten ditu eta hori batzen duzunean lan zama gehiago duzu jartzen eta bestaldetik langileria usten duzu hor, denbora beste espediente horiek aurrera ateratzeko esan dudan moduan, 133 igoera auki dugu espediente horietan eta garbi dago zergatik egin den eta zergatik egin zen erabaki hori. Mila esker. Iban Rodríguez. Bai, lehenengo Alderdi Popularrari erantzun behar diot, benetan Andradek hitz egiten duen bakoitzean, askotan txundituta uzten dau. Okerrez badut ulertu, Alderdi Popularra dago udal honetan zerbitzu guztien kudeaketa zuzenaren alde. Hala baldin bada, bai saramabiltzailena, bai Getxo Kirolakeko segurtazunekoa, bai zerbitzu guztien lorezaintzakoa, guztiak. Horren kudeaketa zuzenan alde baldin badago Alderdi Popularrak bide lagun izango gaitu bideo horretan, gu bide horretan gaudelako. Jakin badakigu ezin diogu egoerari buelta eman bapatean, baina egoerari buelta emateko nahiko pausuak eman ditugu eta asko geratzen bazaizkigu ere. Eta zuk aipatutuka aurrekontuak, esto es como donde vas manzanas traigo, baina bai, aurrekontuen puntu horretan ere, bide horretan sartu ditugu eskakizun batzuk. Guztiak ez, baina batzuk bai. Dena den benetan, txundituta, zu zaude Alderdi Popularrean, Madrilen privatizatu duen dana, estatuan privatizatu duen dana, privatizazio eta azpikontratazioaren lehiakide nagusiak zu ezarete. Eta hemen, kudeaketa zuzeren aldekoak. Beraz, gu oso posiki ongo gara eta horretan bide lagun izango gaituzue bide osoan. Egun udal honetan azpikontratatuta dauden edo kudeaketa ez zuzenaran bitarten prestatzen diren zerbitzu guztiak kudeaketa zuzena izateko gure laguntza izango duzue. Inolako zalantzarik gabe ez izan.
Hortaz aparte, zu kontratazioak edo zerbitzu publikoen kontratazio honen ingurukoa gure mezua ez da berria. Gure ustez, zerbitzu publikoen kudeaketa ez zuzena ekartzen duena da batetik bi gauza. Kudeaketa zuzenarekin, kudeaketa publikoarekin aberastazunaren banaketa egiten da nolabait era regular batean, kudeaketa pribatuarekin aberastazunaren banaketa era ez regular batean egiten da. Enpresarentzat geratzen da aberastazun gehiengoa eta langileentzat geratzen da askotan prekarizazioaren arriskua. Eta hori da ekiditu nahi duguna. Eta hemen baneukan gauza asko idatzita, baina oin Ignazioke bota duenaren arira, aitzaki asko entzun izan ditugu gure bizitzan azpikontratazioaren aldekoak, eraginkortasuna, merkeagoa dela, aitzaki asko eta asko eta asko eta asko. Baina hain bota duzuen aitzakia benetan ez daizkigu bat ere egokia iruditzen. Batez be aitzaki horrek argi uzten du bakoitzak gobernatzen duenean zerengan pentsatzen duen. Gu mozio hau ona ekarri dugunean, ekarri dugu abenduan lan egin zuen horretariko pertsona batek ikusi zuelako urrengoan etzeukala lanik. Eta agian, udal langileentzat egun baterako lana kontratatzea edo langile bat kontratatzea edo bien egunetarako kontratatzea langile bat lan karga izugarria izan daiteke. Baina ziur egon zaitezke, langabezian dagoen horrentzako eta aspaldian jakin gabe guk ez dugu jakiten, baina auskalo noiz dagoenen langabezian, auskalo noiz dagoen ezer kobratu gabe, egun bateko lana, bi egunetako soldata, oso soldata garrantzitsuagoa da. Beraz, agian, udal kudeaketan kontutan izan behar dugu, kudeaketara egiterakoan, norengan pentsatzen dugu, gure langileon erosotasunean edo herritarron ongizatean. Eskerrik asko. Ignazio Iriarte. Nik horra azken esalde horretan esan duzuna nik ez dut inolare esan. Nik esan dudan ala, horrelako beste espediente batzuk ere aurrera atera dituzte eta hor datuak mahai gainean jarri ditut. Ez da erosotasunagatik, baizik eta atera behar duzu gauza bat edo beste bat. Horrelako espedienteak aurrera ateratzeko, denbora behar da fiskalizazio, benetazko lana bada. Zan den moduan, egia esango dizut, normalean erabiltzen duzun lana egun bat baino gehiago ere izan daiteke. Bakar bat aurrera ateratzeko. Askotan. Beraz, beste hor badaukate zerrenda bat lan egiteko, aurrera ateratzeko, beste espediente batzuk hor esan dudan moduan. 75 egin ditu azken urte honetan, 133 igoerarekin, beraz, alik eta gehiago ateratzen dira aurrera, eta nola hor lehentasuna jarri direlako arlo horretan mahai gainean, eta lehentasun bat izan da, ordezkapen alde neurrian, ordezkapen guztiak aurrera ateratzeko. Horreten bat egiten bali badut, eta esaten, aste honetan, egun baterako ez dakitzen bat pertsona kontratu egin behar dira. Hor, kolokan geratuko lirateke beste ordezkapen batzuk, para bastante más tiempo. Orduan, hor ez da, ni es por comodidad, ni es por ninguna, es por... Ez da erosotasunagatik, baizik eta lehentasun bat esarri da. Hau da daukagun denbora lan egiteko eta zertan emango dugu, 6 hilabeterako kontratatuko dugu pertsona bat edo egun baterako, 6 hilabeterako. Horrela lana egonkorragoa da. Eta esan beharra da enplegua sortu zela, baina egia da baldintzak ez direla guk nahi genituzkeen bezain onak. Baina kontratazioak egin dira eta datuak hor daude, 133ko askundea egonda kontratazioetan azkenengo urtean. Hori aurreko urtearekin alderatuz eta hori gertatu da lehentasun bat esarri delako. Dauden bakanteak ordezkatu eta behar diren ordezkapenak egiten dira. Hauek dira datuak eta hori da lortzen ari garena. Beraz, funtzean mozioarekin alde gaude. Baina ez gaude batere ados bestearekin. Bueno, si una cosa podemos tener todos claras es que nuestro partido... Guk ez dugu kudeaketa zuzena defendatzen, ez dakit zer ulertu duzun. Agian gaztelaniaz esan dudanez ez duzu ulertu, baina guk ez dugu kudeaketa zuzenaren alde egiten, baina ez dugu gezurrik esaten, eta hori ezin da egin. Ezin dugu mozio bat aurkeztu
azpikontratazioaren kontra gaudela esanez, adibidez, turismo bulegoa, eta hemen osoko bilkura honetan azpikontrataziorik handiena babestea. Hau da, zaborra bilketa zerbitzua onartzea. Prekarietate baldintzetan lan egiten ari dira, zuek esaten duzuen bezala. Oso polita da dena esatea, baina bozketak egiten direnean, horren alde egiten duzue, eta orain ezetz esaten duzue, baina hemen zabor bilketa zerbitzuaren langileen prekarietatearen alde bozkatu duzue, baina gauzak ez dira beraz aldatzen, baina presioa egin behar da. Ez dira kontuak aldatzen lotesleak ez diren mozioen bidez, ez dira aldatzen alkateak ez duelako nahi. Presioa egin behar da esan dudan bezala. Adibidez, aurrekontuak honetzi gabe. Alderdi bezala argi badugu azpikontratazioaren aurka gaudela, ezin diogu aldeko botoa eman gobernu taldeari. Izan ere, haiek alden guztia azpikontratatzen dute. Ez dute esan nahi gaizki dagoenik, baina gobernu taldeak egiten du, eta zuek aurka zaudetela esaten duzue, baina aurrekontuak onartzen duzue, ez onartu. Lorezaintza zerbitzua onartu duzue, turismo bulegoaren zerbitzuaren aldeko botoa eman duzue, baina hori inkoherentea da. Zuentzat irizpidea bada azpikontrataziorik ez egitea, ez egitea. Lorezaintza aztertuko dugu hemen, otaren kontratua aztertuko dugu, eta bozkatuko dugu. Baina zer egingo duzue? Aurrekontuak onartzen jarraituko duzue? Diru sarrerak handituz, zergak handituz herritarrontzat? Azpikontratatutako enpresa horri ordaintzeko? Guk ez dugu mozioaren alde egingo, ez gaudelako proposamenaren alde. Ibon Rodríguez. Nik ez dakit normalean Andrade jauna zeiende izaten duen inguruan. Nik ez dakit oso ohituta dagoen gezurrak entzutera edo ez entzutera. Ni jakin badakit guk gezurrik ez dugula esaten. Jakin badakigu ere nork izaten duen gezurrak eta nork esaten dituen gezurrak jakinda gezurrak esaten dituela. Nor manipulatzen ditu datuak eta nork esaten ditu egia ez diren gauzak. Eta hori, Andrade jauna, zuzara. Beraz, egintzazu inolako kritika politikoa, nahi baduzu, orain egin duzun bezala, egintzazu ere gure estrategia politikoaren hildua zu diseinatu. Nahi baduzu pasatuko dizut. Baina esango dizut, nik erderaz ulertu dizut, baina agian zuk euskeraz ez. Beraz, erderaz esango dizut. Aquí nosotros no mentimos. No sé con quién estarás tú acostumbrado. Ez dakit norekin tratatzen duzuzuk, baina guk ez dugu gezurrik esaten. Gezurra esatea da, datu faltsuak erabiltzea jakinda. Eta hori, gezurra esatea eta manipulatzea da. Eta hori egiten duzuzuk behin eta berriz osoka bildura. Famatu hori egin duzula, ez da guk nahi genuke zarama kontratua, baina bai da guk hobetu genuen zarama kontratua. Aurrekontuak ez da guk nahi ditugun aurrekontuak, baina bai guk hobetu ditugun aurrekontuak. Eta aldiz, zu horratzean egiten duzun gauza bakarra da gauza bat bota, bestea bota, gezur asko esan egi gutxi eta lan nahiko gutxi. Beraz, izan zazu besteekiko behintzat errespetu pizka bat. Eskerrik asko. Inesio Uriarte. Sí, bueno, Eskerengo txanda. Sí. Únicamente recordar una cosa que... Bai, garrantzizkoa den gauza bat gogora ekartzea mozioarekin lotuta dago, aterki baten moduan ez da zuzenean lotuta, baina zeharka bai. Kontratazio publikoa zailtzen duen arau bat bada, eta da toki erakundeen finantza, ekonomia eta finantza arrazionalizazio eta iraunkortasun legea da. Madrilen onartua da, eta gonbita egiten dugu hori pixkat zabal dadin, eta Euskadiko administrazioetan, dagokion autonomiaz gain, uste dut administrazio nahiko saneatuak direla ekonomikoki, eta nik gonbita ingo nieke han gobernatzen ari diren taldei gauza horiek pixkat zabaltzeko eta kontratazio publikoa errazteko hemen. Azkenengo txanda. Gracias, señor alcalde. Ignacio, ez zaitez joan berdezezun lekura.
Esaten duzu bai bide hau zabaltzea nahi duzula, baina etzazu hori esan. Zabor bilketaren kontratazioa zuzenean esleituko duzu? Lorategian garbiketa zuzenean esleituko duzu? Etzazu esan, ez duzu sekula ezingo. Badago arrazionalizazio prozesu bat, egoera ekonomikoak behartua, baina horrek ez du zerikusirik zu esaten ari zarenarekin. Zuk ez duzu zuzenean eraikinen barrualdeak garbitzeko zerbitzua zuzenean kontrutatuko. Zure taldeak ez du hori egiten, eta badakizu. Orain ez esan PP-ren errua dela zaborrak azpikontratatzea. Ibon, ez diote gezurrik, hemen oso erraz irakurtzen da azpikontratazioak prekaritateari bidea errazten dio. Baina hori egiten du bakarrik kabinatan eta gainentzakoetan lan egin zuten 8 pertsona haientzat. Eta zabor bilketan lan egiten duten entzatez, zaborren kontratua hobetu dugu. Esaiozu langile haiei soldata jaitsi diete eta ordu gehiago lan egin behar dituzte. Ea zer erantzuten diguten. Zuren hitzarmenari esker hobetu egin dituztela baldintzak. Nik ez diot gezurrik hemen jartzen du. Langileen azpikontratazioak prekarizazioa sustatzen duela, baina gero bozkatzeko ordua iristen denean kontrako botoa bestela bozkatzen duzu. Esaten duzu administrazioaren lanak egiteko ez dela azpikontrataziorik egingo, baina gero handik hilabete batera baiezko bozka ematen ari zarete. Hori pentsatzen bali baduzue, bozkatu ezazu ezetz. Ez naiz gezurretan ari, paperean jartzen du, eta paperak eta errealitateak, hala dio, paperetik errealitatera. Gauza asko esaten dira, baina gero errealitatea iristen da, eta gero esandakoaren aurkako moduan bozkatzen da. Berriz ere gertatuko da. Paper honetan jarri duzuenaren kontra ari zarete bozkak ematen, eta hori egia da, eta kalera irteten den edonork ikus dezake. Mila esker. Bosketara pasatzen gara, beraz, mozioaren alde, Bildu, guk getxo, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak eta Ciudadanos kontra, Alderdi Popularra, beraz, honetxita. Geratzen da mozioa, hurrengora pasatzen gara, 177. puntuan getxo Bildu, Alderdiko Altaldeak aurkeztutako mozioa, laikotasunaren alde. Ibon Rodríguez, zurea da hitza. Arratzaldeon. Botere publikoaren eta Elizaren arteko harremanak agerikoak izan dira gure historian zehar. 20. mendetik geroztik, hainbat gertakarik instituzio publiko eta Elizaren arteko harremanen berri eman digute. Frankismoaren amaierarekin laikotasunaren inguruko eztabaida mahaigainean jarri zen. Laikotasunak siniste aniztasunaren errespetua helburu zuen. Eliza eta estatuaren arteko banaketa eginez. Besteei, arau moralak ezartzeari uko egiten zitzaion. Horregaitik, laikotasuna demokrazioaren oinarrizko printzipio gisa ulertu behar da. Siniste erlijioak ez direlako inori ezarri beharrekoak, ez dira inoiz lege bihurtu behar. Hala, erlijioaren antolamendu sekularra behar da, beti ere bermatuz pertsona guztien berdintasuna, sinizdunak izan edo ez. 21. mendeko hamarkada bat baino gehiago igarota uste dugu urratz batzuk eman behar ditugula. Hala uste dugu, badirela aktuazio batzuk, botere publikoaren aldetik, non ez den berdintasun printzipioa errespetatzen, ez da administrazioaren laikotasuna ere. Administrazioak bere esku dauden baliabideak martxan jarri behar ditu pertsona ororen berdintasuna bermatzeko. Haien erlijioa edozein izan da ere, sinezdunak edo ateoak izan da ere. Hildo horretatik datoz udaletxeetan egiten diren ezkontza zibilak eta azken urteetan gero eta ohikoagoak diren hileta zibilak, udal honetan oraindik aipatutako mozio bat ere betegabe egon arren. Demokraziaren kontzeptutik eratortzen diren jarrera eta printzipio horiek gure herriko ospakizunetara eta ekimen kultureletara zabaldu behar dira. Izan ere, horiek sarritan izaera historiko eta tradizionala mantentzen baitute. Jakina da, hau barkatu. Aurreko guztiagatik uste dugu administrazioaren berdintasuna eta laikotasun printzipioek jaietako ospakizun eta ekimen kulturalak indartu behar dituztela. Herritar ororen integrazioa eta parte hartze helburu, aniztasuna eta norberaren sinizmenen errespetua bermatu behar dute botere publikoek. Aurreko guztiagatik, udalbatzari honako akordio proposamena luzatzen diogu.
Getxoko udalak administrazioaren laikotasuna bermatzeko betebeharra bere egiten du arlo eta eremu guztietan. Horretarako beharrezko neurriak martxan jarriko dira, pertsona ororen berdintasun printzipioa errespetatze aldera, hoiek sinesdunak izan edo ez. Arestian aipatutako printzipioak betearazteko, Getxoko udalak instituzio gisa izaera zibileko ekintzetan baino ez du parte hartuko. Hirugarrenez, Getxoko udalak zinegotzi bakoitzak era pertsonalean, ekimen erlijiosoetan parte hartzeko duen eskubidea errespetatuko du. Eta laugarrenez, Getxoko udalak udal komunikabideen bitartez akordio honen berri emango du eta herriko agintaritza katolikoari jakinaraziko dio adostutakoa. Susana Andoyo. Desde guk tenemos una enmienda. Bai, guk taldeak zuzenketa bat daukagu. Zuzenketariaren irakurketa, mesedez. La exposición de motivos de la moción. Aurkeztutako mozioaren zio azalpenean erlijioak aipatzen dira eta ez ditu bereizten. Horregatik, laugarren puntuan agintaritza katolikoa aipatzen da, baina agintaritza erlijiosoak jarri behar luke horrela esposizioaren zentzua babestuko koherentea izango litzateke. Horregatik, hau esango luke laugarren puntua. Getxoko udalak, udal edabideen bitartez, akordio honen berri emango du, eta akordioa jakinaraziko die tokiko agintaritza erlijiosuei. Bai, egia esateko orain arte ez dugu ikusi udal ordezkariak Ramadan bukaroko jaian edo horrelako zerbait, zu bai, baina beste batzuetan ez, beraz, ados gaude, horri izan da un lapsus bat, baina ados gaude horrekin. Beraz mozioa aurkeztu den bezala geratzen da, eta jarraitzen dugu eztabaidarekin. Bai. Susana Andoyo, nahi duzu hitzartu, bai. Vale, a ver, que estoy aquí. Desde GUC vemos necesario que la representación presente nuestro alcalde y la Junta de Gobierno sea lo más amplia neutra posible. Guk uste du ordezkaritza aliketa zabalena izan behar dela eta ekintza zibiletara joan beharko litzatekela udala hala ordezkaritza errespetua mantenduz egingo litzateke. Esker. Bai, Txeforanda. Arrastian, kosa. Bai, arraroa da, baina autokritika bat eginez hasiko dut, autokritika txiki bat. Bai, arraroa, areto hontan entzutea, mea kulpak edo. Baina, batzuk uste dugu, guk ere badugula ardura bat Espainiako estatuan Eliza Katolikoak izan duen privilegio egoera horretan. Espainiak konstituzio konkordatu hori sinatu zuen sede santuarekin. Da hor badugu ardura bat guk ere. Baina hemen tokiko eremu batetara jaitsi behar dugu. Eta nik esango nuke azken aldi hontan sarritan aipatzen da printzipioen galera gertatzen ari dela. Eta hala, erlijio ekitaldiak murriztu edo arindu egin nahi izan dira kultura ekitaldiak balira bezala. Eta nik uste dut ez dela hala.
gure artean ezagunenak diren erlijio monoteistak guztiek transcendentzia dira, jainkotasun kontzeptu bati egiten diote erreferentzia. Transcendentzia zentzu bat eta gizakiaren existentziari zentzu bat ematen saiatzen dira eta salbazio mezu bat ematen dute bizitzaren ostean. Bai, eztabaidagarria, baina errespetu handiz. Zuen zuzenketari, zuzenketa txiki bat, zuen mozioari markatu. Sinestuna edo ez bereizi duzua, baina beste batzuk inmanentzia batzuan gaude. Ez da ez gaituela kezkatzen, beste izaki jainkotiar hori baden edo ez. Baina, fenomeno erlijiosen aurrean, hainbat jarrera daudenez eta guztiak errespetagarriak direnez, udalak ez luke ekintza erlijiosetan parte hartu behar, ez da bakar batean era. Eta sakratuaren eta profanoaren arteko bereizketa beti egon da argi. Eta guk aldeko bozka emango diogu mozioari. Iturbe? Arratzaldean berriro. Ados egon gaitezke mozioan agertzen diren hainbat printzipio orokorrekin, eta bertan epatzen duzuen hainbat ideiekin, ez? Baina ez gatoz bate mozioan epatzen duzuen alde erabakigarriaren bigarren puntuarekin batez ere. Guk kasu hauetan normaltasunez jokatzen dugu. Normaltasunez. Beste kasu askotan bezala, kirol kultura, gizarte ekintzetara, gometzen gaituztenean, joan egiten gara, kasu horietan baita ere, erlijio ospakizunetara, gure alkateak besteak beste ez bakarrik Eliza Katolikoaren ospakizun entretara joan egin da, baizik eta okerspanago Ramadanen ospakizunera ere gomiatua izan zen eta agertu egin zen bertora. Uste dugu benetan inori ez digula kalterik egiten nolako ekimenetara joaten garenean, gehiago zango nuke, getxotarren artean ez duela sortzen inungo eztabaidarik. Eta galean ez dagoela gai hau, ez dagoela eztabaida gai. Gure herriko jaiek guztiak esango nuke, tradizioz eta ohituraz jatorri erlijioso bat daukate, neurri handi batetan, eta hala islatzen da jai guztietan, patroiaren izena aipatzen denean. Behar bada gaur egun horren eragina ez da horren bestekoa, baina jatorria horretan datza. Errespetoa, tradizioa eta ohitura, oinarritzen dugu gure presentzia. Gonbidatuak izaten gara, ospakizun hauetara, eta horregaitik bertara, meza guztietara joaten gara, eta ez daukagu ezer izkutatzerik, hala da. Bakoitzaren askatasuna eta errespetoa jarri nahi dugu mahai gainean. Are gehiago, zuetariko baten bat alkate izango balitz, gobernu taldean egongo balitz, gure alderdiek ez lioke inori aurpegik iratuko olako ekintzetara ez joatea. Gure erabakia da eta askatasunez gonbidapenari baiatzen baten diogu. Norberaren erabakia delako eta normaltasun guztiz osoz ikusten dugulako jaietako egunerokoan alako ekintzetara joatea. Eskerrik asko. Ibon Rodríguez. Bai, arratzaldeon, tradizioan, ohituran, gauza asko justifikatu izan dira. Horti dabilen beste eztabaida bat, zezenen hilketatik espektakulo bat egitearena, adibidez. Tradizio eta ohituran justifikatzen ziran, akerren borrokak, algortako jaietan, zeudenian, egun ez daude. Beraz, tradizio eta ohiturak ez dutena justifikatzen. Eta egia den gauza bada, erakundeak, estatu hau estuki inpostatzen zaigun estatu hau akonfesionala dela. Beraz, guk ez diogu norbanakoari edo edonorri nahi duena egin dezala. Baina erlijioa pribatutasunaren arloan kokatu egin behar da. Ezin da, erakunde bezala, erlijio ospakizunetara joan. Ze bata edo bestea irain dezakezue. Ni adibidez, nik neronek, nere burua, iraingarria iruditzen zait, ospakizun katolikoetara joan da,
oraindik adibidez, Gotzainek botatzen dituztenak, emakumearen ingurukoak, giza eskubidearen ingurukoak, iraingarria iruditzen zait, erakunde publikoak horrelako ospakizunetan edo horrelako erakunde baten ospakizunetan egotea. Baina beste batzuei, agian, iraingarria iruditzen zaie, ospakizun musulmanetan egotea, edo budakoa, edo la iglesia adventista del séptimo día. Kontua da, estatua akonfesionala dela. Eta akonfesionaltasunaren izenean, erakunde bezala, ordezkaritza ofiziala ezin da ospakizun erlijiosotara joan. Hori guretzat argi geratu behar den zerbait, eta horrez dago tradiziorik eta ohitura justifikaziorik. Kasu honetan, gure herrian indar gehien dakan erlijioa, bere tradizioa, bere ohitura, gure herriarekiko orokorrean, ez da bat ere ona berez. Ez da aintzat hartzeko askotan, kasu batzuetan bai, baina askotan ez da aintzat hartzeko Elizak egin duena estatu honetan. Beraz, agian akonfesionaltasunaren horren izenean eskatzen dugu bertara ez joatea. Eskerrik asko. Bosketara basten gara beraz. Mozioaren alde, parkatu. Miguel Libabe, parkatu. Alcalde, estaba viendo una cosa. Nosotros vamos a votar desde el partido. Alderdi Popularretik kontrako bozka emango dugu. EH Bilduren mozio bat daukagu eta uste dugu urrengo hauteskundei begira lurralde bat markatzen ari direla. Preso ez gain, orain laikotasunaren eztabaidan sartzen dira. Eta hor guk getxoreko lagunekin leian aritu beharko duzu, ze hor agintarietako batzuk elizetara sartzen baitziren inderrez. Askatasuna bermatzeaz eta pertsonen sinesmenak bermatzea aipatzen da mozioetan, eta zeinek egingo du hori eta urteetan armen bidez bizitza eskubidea ukatu duten batzuen eginak babestu dituztenak. Frankismoa, 21. mendea eta horrelakoak aipatzen dira. Berdintasuna eta administrazioaren laikotasuna errespetatzen ez den agintariak eta horrelakoak aipatzen dira. Espainia 1978tik konstituzioan hartu zenetik 16.3 artikuluan horrela dio: ez dago estatu izaerarik izango duen sinesmenik. Eliza Katoliko eta beste sinesmenekin harremanak mantenduko ditu estatuak, baina ez ditu ofizialtzat onartuko, ez du ofizialtzat onartuko erlijio jakin bat. Eta guk getxoko jaiekin lotutako mozio bat eztabaidatzen ari gara. Eta nik hemen ere tradizioaz hitz egingo nuke eta santu baten omenezko jaiak direla azpimarratu nahi nuke. Eta udala gonbidatzen dute eta udala esan dezake baietz edo ezetz beste ospakizun batzuetako gonbitekin egiten duen bezala. Eta horrek ez du laikotasuna apurtzen inola ere. Hori baita, beste ekitaldi bat. Eta estatuaren akonfesionaltasuna errespetatzen du. Eta ez da iraingarria inorentzat. Eta uste dut, gainera, nire alderditik uste dugu, nahiko zaharkitua datorrela eztabaida hau, ze inor ez da gai honetaz hitz egiten ari gaur egun. Hemen funtsezkoena da errespetua da, sinesmen guztiekiko errespetua, eta hala egiten du gaur egun edozein administrazio publikok. Eta hor, gotzainak, emakumeak aipatu dituzu, eta beti bezala, gauzak pixka bat nahastu egin behar baitira gauzak saltzeko, ezta? Hemen tokiko mozio bati buruz, ari gara herriko jaiei buruz, zuek uste duzue
oinarrizko eta funtsezko printzipio batzuk apurtzen dituela, baina hor funtsezkoa dena da errespetua. Eta udal taldeko norbaitek joan nahi balin badu, aske da. Eta nik dakidala ez dio Getxoko udalak inori deialdirik bidali erlijio ospakizun batetara gonbidatzeko. Mila esker. Ibon Rodríguez. Enokan erantzutako asmori, baina badago jende bat atzea begira bizidana eta egunen batean farolan kontrako nahiko kolpe gogorra jasoko duela. Egunen batean nahi baldin baduzue herri honek pairatutako sufrimenduaz eta erailketa masiboaz hitz egitea hitz egingo dugu, lasai. Baina herri honetan erailketa masiboak babestu dituena Eliza Katolikoa izan da urtez eta urtetan. Eta erailketa masibo horiek argitzeko oraindik oztopoa jartzen dituztenak zu ezarete. Beraz, gauza batzuk esaten dienean hobe da gauzak aurretik ikustea. Eta baita ere, ez dakit zu zertan ibiliko zaren pentsaten, baina gu ez dugu pentsatu egiezateko hauteskundeetan. Baina, bueno, horretarako baliogarria baldin bada, izan da dira. Baina aurretik irakurtzen baldin baduzu guk esaten duguna honen inguruan, guk Podemos edo nahi duzun indar politiko berria sortu aurretik irakur dezakezu eta ikus dezakezu kontua. Beraz, mozioaren kontra baldin bat zaude ados, guk jaiei mugatu dugu, baina kontua da elizkizunetan edo ospakizun erlijiosetan udal ordezkaritza ofizialik ez egotea, ez jaietan ez inun, eta hori jo kontua, baina ondo legoke, honen inguruan eztabaidatzen dugunean, honen inguruan eztabaidatzea. Bestela, azten bagara atzera begira, deno begiratu dezakegu atzeran, eta agian eztabaida luze joango da. Eskerrik asko. Bosketara pasten gara beraz. Mozioaren alde, EH Bildu, Guketxo, Alderdi Sozialista, abstentzioak, Ciudadanos, kontra, Jeltzaleak eta Alderdi Popularra. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa, eta urrengora pasten gara. 178. puntuan, Getxo EH Bildu, Alderdiko Udalte Aldeak aurkeztutako mozioa, Euskal preso eta islari politikoen zenidekiko elkartasuna. Oier Iturralde. Serio asko. Euskal preso eta ieslari politikoen sakabanaketa eta aurrentze politikak ez du etenik ezagutu azken urteotan, eta ez du era berean urtaroen aldaketari loturiko moldaketarik egin. Horrela, udako demoraldia eta oporraldiak aintzat harturik, azken hamarkadetan helburu hori bete dadin 11 ekimen izan dira uda askotan zehar. Aipagarrienak gure herriko eta inguruetako hondartzetan egin izan diren mobilizazioak direlarik. Aurtengo uda ez da zoritxarrez salbuespen izango. 100 euskal herritarrek espetxetan edota atzerrian sakabanaturik diraute. Haien gutxieneko eskubide zibil eta politikoak ukatuz. Haien artean 8 getxostar daude. Endika Lejarzegi, Javi Gaiaga, Aitor Kotano, Inigo Gutierrez, Arkaiz Goikotxea, Manez Zubiaga, Asier Borrero eta Álvaro Arri. Hori delata, Getxoko udaleko udalbatzari honako akordio proposamena luzatzen diogu, bera onartu eta bere egin dezan. Urtero, udako demoraldiarekin bateginez, Euskal preso eta ieslari politikoen zenideek sakabanak eta politika gaitzetsi eta haien jatorretik hurbileneko diren espetxetara hurbil ditzaten aldarrikatzeko mobilizazioak deitzen dituzte. Getxon kokatuta dagoen Uribe Kosta eskualdeari dagokionez, deialdia uztailaren 31an izango da Plentziako metrotik Mabietan abiatuta. Hala, Getxoko udalak deialdiarekin bat egiten du eta getxostarrak bertan parte hartzera deitzen ditu. Bigarrenik, udal komunikabideen bidez, Getxoko udalak erabaki honen berri eman eta getxostarrei mobilizazioan parte hartzera gonbidatzen ditu. Eztabaidari ekin aurretik, pare bat aipamen. Ondotxo dakigu, nekez lortuko dugula adostasunik puntu honetan, behintzat gaur egun. Eta gaur egun diogu, gauzak aldatzeko daudelako, eta normalizazio politikoaren bidean ez diogulako halako ekimenak aurkezteari utziko. Gaur egun diogu, halako ekimenen aurrean adostasunik lortzeari nekeza izango dela, baina berriro ere azpimarratzen dugu, hilabetero, halako mozioren bat, ekartzen ez baldin badugu ere, 2 ekarriko ditugula edo are gehiago ere. Beraz, badago euskaraz halako esamolde bat, eskua eta ukabila esaten duena,
Euskal Herria Bilduk adostasunerako eskua zabalik dauka, eta beti izango du eskua zabalik adostasunerako. Baina borrokarako ukabia ere badaukagu, eta adostasunik lortu ezean, borrokan ere jarraituko dugu, eskubide zibil eta politiko guztiak aitortzen diren arte. Eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek? Susana de Cos, bai? Buenas tardes a todos. Arratsaldeon guztioi, hementxe gaude berriz, Bilduren mozio izarra. Disko raiatu baten antzera ari zarete. Orain berritasuna da, almazen handiak balira bezala aurkezten duzuela, eta betiko korua abesten duzue, eta sasoi aldaketa hartzen duzue aitzakia. Gaur, oraingoan, hondartza sasoia aipatzen duzue. Guk ere aurrekoetan emandako erantzun bera emango dizuegu. Aurreko hilabeteetan uste dut oso argi utzi dugula. Gu ez gera errepikakorrak eta astunak izango. Batez ere gaur presaka gabiltzalako. Gogorakarri nahi dugu bakarrik Espainian eskubide zibil eta politikoak onartzen zaizkiela biztanle guztiei, baita hilketagatik kondena betetzen ari direnenak. Eta bitartean, udazkenaren sasoia iritsi zain gelituko gera, eta Alderdi Popularrak ezezko bozka emango dio mozio honi. Diago Sainz. Kaixo. Bueno, mes de julio. Uztaila eta Susanak esan duen bezala, berriz ere presoi buruzko mozio bat. Kasu hontan, familiekiko elkartasuna. Berdin dio ze jantzi jartzen dio zuen, ezezko bozka emango diegu. Zuenei bakarrik begiratzen diezue, zuen jendea pozik jartzea besterik ez dezue bilatzen. Odol delituak dituztelako kartzelan dauden terroristei. Hain zuzen ere, hiltzeagatik edo beste pertsona baten hilketan kolaboratzeagatik. Presoek ez dute, ez da inoiz berandu izango euren errua onartzeko. Gure nazioaren historial demokratikoan orban handi bata pasadizo hau. Bilduk giza eskubideak babesten dituzuela diozue, baina norenak guztienak ezezkoan nago. Lehengo astean, Bizkaiko batzar nagusietan eztabaidatu zen etaren terrorismoak mehatxatutako pertsona guztien itzulera sustatzeko neurri bat. Eta zuek, modu ulertezinean, zuk esaten duzun bezala guztien eskubideak babesten balin badituzue zuek abstentziora jotzen uten. Eta nola etorri zaitezke orain pleno honetara gizakiaren funtsezko eskubideak aipatuz. Eta noski ezezko bozka emango diogu, mila esker. Kike Prada. Kike Prada. Guk taldeak azken urte honetan argi adierazi dugu gure jarrera zein den, dispersio politikarekiko eta kontra gaude familiai ekartzen dien kalteak direla eta. Baina aurrekoetan bezala esaten dugu beste modu bat egon behar dela aurrera egiteko eta ez mozioka. Bide honek ez gaitu erakartzen. Guken jarrera aurreko bera da, abstentzioa, horrelako mozioen aurrean. Oier Iturralde, zurea da hitza. Eskerrik asko. Bueno, nekez erantzungo genioke orintxe bertan Alderdi Popularrari eta Ciudadanos alderdiari, jakin badakizigu zeintzu diren beraien irakurketa gai honi dagokionez, beraz, antzua litzateke eztabaida. Bai ordea, garrantzitsua deritzogu guk alderdiari, guk koalizioari erantzutea.
Kike Pradak aipatu berri duen bezala, aurreko hilabetetan, halako gaiak jorratu izan direnean, erantzun bera jaso dugu. Erantzun bera edo antzekoa, batzutan, herritarren interesetatik kanpo geratzen zen gai bat zela izan zenuten. Beste batean, gaur errepikatu duzuen bezala, mozio ez gain beste moduren bat ere topatu beharko litzatekela arazo honi irtenbidea emateko. Gure galdera da, guri bidea geratzen baldin mazaigu, herritarrei kalean beste bide batzuk geratzen zaizkie, zein da zuek proposatzen duzuen bidea? Zein da? Hori jakin nahi dugu. Baldin eta Euskal preso eta ieslari politikoen eskubideen alde baldin mazaudete, eta sakabenak eta politikaren kontra baldin mazaudete, zein da guk taldeak proposatzen duen bidea horri irtenbidea emateko. Hori da gure galdera. Bide batez, udal gobernuari berriro ere zabaltzen diogu gure eskua adostasunetara heltzeko eta lehen esan dudan bezala ukabila borrokan jarraitzeko. Eskerrik asko. Bosketara pasten gara beraz, mozioaren alde, parkatu. Eskatu du hitza Kike Pradak, pentsatzen den. Eskerrik asko, bueno, en alusión directa a lo que comentó ayer, pues sí, efectivamente. Oierrek ni aipatu nau, baina, bai, egia da, egoera horien aurka gaude. Beste bide batez, ari garenean, ados gaude alderdi batzuetan, baina osoko bilkura honen aurrean ez dugu ezer jaso, ezarete gurekin harremanetan jarri. Akordioa lortzea gai honetan, zaila da, eta horregatik, gutxienez aurretik jorratu behar da beste foro batzuetan, eta akordioak bilatu behar dira. Zuzeneko mozioaren forma hori ez zaigu gustatzen. Naiz eta funtzean gai askorekin ados gauden, ez guztiarekin, noski. Guretzat hori ez da erakargarria. Izan ere, uste dugu harremanak aurretik esarri behar direla, eta lana aztertu. Ez dakigu adostasunera helduko garen, hori ikusi beharko da, baina errespetu handiz esaten dut, oso aurka gaudela egoera horien aurka gaudela eta hori argi dago. Aurrera egin beharko dugu beste modu batean eta akordioetara heldu beharko gara. Hitz egin beharko dugu eta hori egiteko prest gaude egongo gara. Hori da gure nahia bai, horri buruz hitz egitea. Eskerrik asko. Azkenengo txanda, Oier Iturralde. Amaitzeko beste barik, aintzat hartzen dugu, konbidapen hori, noski, nola ez ba. Honen inguruan hitz egiteko prest gaudelako, Euskal Herria Bildu beti dago horretarako prest. Ez bakarri Euskal Herria Bildu, baizik eta Euskal Herria Bildurekin batera lanean dirauten, arlo honetan lanean dirauten, kolektibo guztiekin batera hitz egiteko. Haiek bai dira interesik handienak adierazten dutenak. Besterik ez, eskerrik asko. Bai, Kike Prada. Eskerrik asko, una última puntualización. Azken ohar bat egin nahi dut. Herrialdea antolatzeko akordioa zabalagoa izan behar du. Ez bakarrik guk eta EH Bilduren artekoa, noski. Foroak daude, mugimenduak, egia da, mugikortasun esan nabarmena dela, gai hau jorratu behar den alorretan, baina osoko bilkura honetan zenbait alderdi gaude, eta nik ez dut formula edo eman behar den urratsa zein den esango, baina ahalik eta gehien, ahalik eta akordioa handiena izan, hobe. Nik uste dut guztion esku dagoela gai hau. Orain bai, bosketara partzen gara. Mozioaren alde, EH Bildu, bere 3 kideekin, abstentzioak, guk getxo, eta kontra, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popular eta Ciudadanos, kontutan harturik, idazkari jauna, Alderdi Popular aldetik kide bat kanpoan dagoela, ez dagoela boskatzeko aukerarekin. Beraz, mozioa bertan behar geratzen da, eta Koldo Iturbek nahi du boskaren zentzua saldu, eta horretarako dauka txanda bat. Bai, jakina da Euskal Alderdi Jeltzalearen jarrera eta ekintza politikoa aipatutako eskubideen defentsan. Dagokion lekuan egin dugu, eta beste mozio batzuetan esan dugun moduan, legebiltzarrean eta lehendakaritzaren eskutik giza eskubide guztiak, eta berriz dinot, guztiak defendatzeko ekimenak martxan jarri ditugu, eta hori defendatzen jarraituko dugu. Eskerrik asko.
Bai, jarraituko dugu, baina jarraitu baino lehen, baimena eskatuko dizuet pixkat iragarki bat egiteko gurekin dagoen auzokide bati. Me sabe mal que tenemos una vecina que sé que suele tomar la palabra cuando acaba el pleno, ha venido un poquitín más tarde de lo que es el comienzo. Beranduago etorri da, eta esan behar dut, 7:30 etenaldi bat egingo dugula. Bozeramaien batzordean erabakitako manifestaldira joateko. Paella egunean egindako bortxaketa bat salatzeko joango gara manifestaldi horretara. Etenaldi bat izango da, ordubetekoa eta osoko bilkura amaitu ez badugu, 8:30 hemen egongo gara berriz ere. Itxaron ez nahi baduzu, badakizu. Datua emateko soilik zen, beraz jarraituko dugu. Eta 79. puntuan, Ciudadanos Udal talde politikoak aurkeztutako mozioa. Eskerrik asko, alkateena. Bueno, voy a comenzar a dar lectura a la moción. Irakurketarekin hasiko naiz. Ciudadanos Udal taldeak aurkeztutako mozioa, udalerriko jaietako esparru politizatu gabeak. Uda iristearekin batera, baina ez soilik sasoi honetan, ez da gutxiagorik ere, herrietako jaiak asko gehitzen dira Espainiako geografia osoan zehar. Guztiok dakigunez, Getxo bere osotasunean ez da salbuespena horri dagokionez. Udalerriko zenbait jaik, ala nola Portu Zaharreko jaiek, Bizkaiko beste leku batzuetatik jaiez gozatzera datorren jende andana erakartzen dute. Herria erakargarri turistiko bilakatzen delarik. Herri bateko jaien jatorria askotarikoa izan daiteke, erlijiosoa, data jakin bat ospatzea, hori bai, errealitateak erakutsi digu jaiek zerikusi gutxi dutela berez duten zentzuarekin. Eta jai esparruetan, mezu politikoen presentzia etengabea da. Mezu horiek ez dute zerikusirik auzoan edo jaia egiten den herrian egon beharko lukeen jai giroarekin. Mezuok hainbat modutan ikusgarri egoten dira. Batzuk begibistan. Adibidez, kale jiretan, paskinetan, pankartetan edo argazkietan. Eta beste batzuk ez dira hainbistakoak, adibidez, edalontzietan egoten direnak. Logikoa denez, mezu horiek jai esparrua politizatu egiten dute eta egon beharko litzatekeen giroa kutsatu egiten da. Horrekin guztiarekin pertsona batzuk integrazio falta edo deserosotasuna sentitzen dute. Eta ez lukete horrelakorik jasan beharko. Udaleko talde hau guztiz jakitun da, Getxon 11 ideologia politikoko jendea elkarrekin bizi dela. Eta ideologia batzuk elkarren gandik oso urrun daude. Udal honen osaerak islatzen duen bezala. Horregatik saiatzen da udal hau eremu politikotik ahalik eta urrunen dagoen jaigiro bat lortzen. Ikuspuntu politikoa kontuan hartu gabe. Gure ustez, herri edo auzo bateko jaiak ondo pasatzeko dira. Denbora batean denok ditugun arazoak eta zereginak ahazteko unea. Baita ere gai politikoak. Gauza bakoitzak bere une eta lekua duela deritzogu, eta jaiak ez dira hain zuzen ere horiek jorratzeko ez une ez da lekua ere. Gainera, gure iritziz jaigiro on batek aukera bikain eskaintzen du sozializatzeko, lagunak egiteko eta guztiok integratu ahal izateko. Horregatik, desegokitzat jotzen dugu mezu hauek egotea. Hauen presentziak giro ona sortu baino, gai giro atsegina egoteko oztopoak jartzen dituelako. Bestalde, ezin dugu merkatariengan pentsatzen utzi. Beraientzako beharrezkoa da durarik gabe jaigiro egokia egotea eta ezin dugu ezta ere albo batera utzi Getxok helmuga turistikoko irudi bezala sustatzeko duen aukera. Laburbilduz, jaiak gozatzeko eta ondo pasatzeko dira, Getxotarren eta gure udalerrian ondo pasatzera etortzen diren turisten arteko zenidetza lantzeko, edozein ideologia, sinesmen eta kultura dituztela ere. Hori guztia dela eta, udal talde honek ondorengo erabaki proposamena aurkezten du. Erabaki proposamena, lehenengo puntua. Udalak Getxoko jai batzorde ezberdinei deialdia egitea, diren ideologiakoak direla ere, eskuin zein eskerrekoak, mezu politikorik gabeko jai esparruak lortzeko. Horren barne sartzen dira edozein motatako pankarta, argazki eta paskinak. Bigarrenik, udaletxean jakiten bada aipatutako mezu horik edozein formatan bide publikoan daudela, kendu egingo ditu. Muchas gracias. Bai, zuri. Jarrituko dut. Katu? Iba a continuar, digo, con la exposición.
jarraituko dut azalpenarekin. Gogorarazi nahiko nuke, 2013 urtean, azaroko osoko bilkuran Alderdi Popularrak antzeko mozio bat ekarri zuela. Baina ez zen berbera. Haiek nahi zutena zen jaiak arautzea eta gu ez gara horretaz ari. Ordenantza bat sortu nahi zuten, baina guk esaten dugu bilera bat egin behar dela jai batzorde desberdinekin, gizarte talde desberdinekin, eta horrela deialdi bat egingo zaie. Horrela eskatuko zaie jaietan giroa ez politizatzeko. Politika beste leku batzuetan jorratu behar da, eta herri bateko jaietan ez dira gai hori jorratu behar. Izan ere, gatazkak sor daitezke beste pertsona batzuekin. Izan ere, baliteke pertsona horiek ondo pasatu nahi izatea, baina beste ideologia baten mezuak jasotzen egotea. Eta hori ez dute zertan ikusi. Izan ere, ondo pasatzera doaz, ez politika egitera. Hori da gure helburua, eta horregatik hain zuzen ere ekarri dugu mozio hau osoko bilkurara. Eskerrik asko. Eskatu lehenengo Keike Prada, barkatu. Bai, Keike Prada. Eskerrik asko. Bueno, comentar... Herrietako jaiak, auzokoetako jaiak, beste jai batzuk, edo ospakizunak, dakigunez oso giro desberdinak sortzen dituzte, eta esparru desberdinak hartzen dituzte, musika desberdinak, egoten dira, ekitaldi desberdinak eta mota guztietako adierazpenak. Baina zer da politikoa eta zer ez? Nola definitzen da nork alduen eta nork ez? Nola jardun dezakete agintariek? Guk uste dugu oso garrantzitsua dela errespetua mantentzea eta legez jokatzea. Horregatik, ez gaude horren aurka, ez dugu zertan ikusten udalak hori mugatu behar duenik. Errespetua mantendu behar da. Adierazpenak egiten badira, baina errespetuz egiten badira, guk uste dugu ez dagoela arazorik, eta ez dugu uste mozioa egokia denik. Horregatik guztiagatik gure bozka aurkakoa izango da mozio honetan. Ibon Rodríguez. Bai, arratsaldeon. Herritarren aldarrikapenaren kontra inposatzaileen isiltasun politikoa dakartzazue ona borondate honez mozorroturik. Eta ez zaituztegu sinesten. Botereak beti nahi izan du herritarren isiltasuna eta herritarrak domestikatu nahi izan ditu. Eta horretarako aitzaki asko bilatu izan ditu. Boterean ez zaudetela esango diguzue, baina boterezale amorratuak zaretela, eta boterezale amorratuak zaretenez, boteredun jarrerekin bat egiten duzue berehala. Zuen mozioaren lehen paragrafoan, ikusten da dagoeneko zuek aipatzen duzuena ezinezkoa dela. Zuen benetako nahia zein den agerikoa da. Geografia espainola aipatzen duzuenean, geografiaz ari zarete, inposaketaz ari zarete, geografia hutsa aipatzen baduzue, agian, iberiko terminoa hobekiago edo egokiago litzateke, bertan ere badagoelako Portugal, esate baterako. Baina geografia espainola aipatzen duzuenean, geografia politikoaz ari zara. Baina batak zein besteak ez du askorentzat eta getxostar gehiengoarentzat herri hau bere osotasunean hartzen, beraz, argi ikusten da zuek inposaketa bati naturaltasun itxura eman nahi diozuela. Politika aipatzen duzuenean, jaien politizazioa aipatzen duzuenean zertaz ari zarete. Galdera da, Guardia Zibilak jaietan piperpotoak kenduko du? Hori baita benetan gutariko asko kasarratzen gaituena, Batzue ez zaizkezula gustatzen jaietan azalerazten diren mezu batzuk? Zuen jarrera ikusita ulertu dezakegu, baina tolerantzia aniztasuna ez da oinarritzen besteon isiltasunean, besteon adierazpen askatasunean eta adierazpen askatasun horren errespetuan baizik. Bakoitzak nahi duen azateko eskubidea du. Hori da adierazpen askatasuna. Zuek hain ondo ordezkatu nahi duzuen Espainia Estatus Azidemokratiko honek legeen bitartez adierazpen askatasuna batzuena bakarrik murriztu nahi badu ere. Azaldatzen gaituzue giza eskubideen defentsari politika hitza jartzen diozuenean. Azaldatzen gaituzue nahi ezkutuak ona ekartzen dituzuenean. Turismoa ere aipatu duzue zuen mozioan.
turismo eta postalak nahazten dituzue batzuek. Batzu hoi, bidaiatzen dugunean, herrien izaera ezagutzea gustatzen zaigu. Zeitzu diren euren nahiak, kezkak, desioak, aldarrikapenak, hoiek eratzen dutelako herrien izaerak, eta ez postaletan eskutatzen diren gezurrezko irudi idilikoak. Baina bestetik herria ezagutzen duzuen galdetuko genizueke. Zorionak, udalerri honetan, jaien antolaketa jai batzordei dagozkie. Ez udalari. Beraiei etortzen diegu autonomia osoa. Baina jaietan herri adierazpenak herritarrei eta herritalde desberdinei dagozkie, eta jai batzordeek ez dute polizia inposatzailearen lana egin behar, eta udalak ez ditu adierazpen askatasuna murrizteko neurriak hartu behar. Jaietan integrazioa da bakoitzari dagokiona. Jai giroa, herri honetan ona izan da gehienetan, Euskal Herria zein Getxon. Ona izan da normalean beti kanpotik etorritako inposizioa arrotzen nahiak, inposizioa inposatu nahi digun arte. Ez dute herritarren adierazpenak giroa trakesten. Urkijotadak edo horrelako proposamenak dira giroa trakesten dutenak. Giro polita dago jaietan, horrela segidezala, bakoitzak bota dezala nahi duen aldarrikapena. Errespetuz ari gaitezen eta errespetatu eta babesteko lehen gauza adierazpen askatasuna da. Garai batean, jaietan jai leloa erabili zuten batzuek, eta zuek isiltasun inposatzailea proposatzen diguzue, arestian alderdi popularrak proposatu duen bezala, batzutan mozioen bitartez, beste batzutan proposatzen du hainbat salaketen bitartez. Ez hori ze jaieten gurekin ez daudenak gogora ekarriko ditugu, zeubek esan nahi duzuena. Gogora ekarriko ditugu gurekin ez daudenak, euren eskubideak aldarrikatuko ditugu. Bandera espainola ez dugula nahi esango dugu ozen eta nahi dugun toki guztietan. Guardia Zibila algortatik hanka egin dezala eskatuko dugu. Euskal Herri independiente, feminista eta euskalduna nahi dugula ozen esango dugu. Pankarten bidez, paskinen bidez, txosneetan, abestietan, musikan eta nahi duzun toki guztietan. Eta zue kontrakoa esan nahi baldin baduzue, erabile ezazue zuen adierazpen askatasuna. Joan zaitezte jaietara eta nahi duzuna aldarrikatu. Baina zaitezte saiatu besteen isiltasuna inposatzen. Argi ez bada geratu kontrako bozka emango dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bai, Susana Ekos. Arratsaldeon guztioi, berriz ere. Lehen, harritu gara EH Bilduren mozioarekin. Baina orain gauza bera gertatzen zaigu Ciudadanosen mozioarekin. Despolitizazioari dagokionez. Santiago, ez dakit zergatik dakizun zer gertatzen den Getxoko jai inguruetan. Momentuz, ez zaitut askotan ikusi. Espero dut, bihar ikustea San Ignazioko txupinazoan. Aldarrikapen hau defendatu dugu alderdi popularrean, orain dela ez duzu imaginatzen zenbat denbora. Eta gehiago luzatu gara horretan. Izan ere, gustatuko litzaiguke jai esparruetan gain, hori ekitaldi herrikoi guztietan aplikatzea adibidez, kirol ekitaldietan. Beraz, uste dugu mozioa laburra dela, baina hala ere babestu behar dugu. Izan ere, udalerri honetan jaia guztiontzat izatea nahi dugu. Eta hori mezurik gabe egotea nahi dugu. Mezurik gabekoa izan dadila nahi dugu eta apologiarik gabekoa. Gainera, guk uste dugu, udalak, herritarren ordezkariaren aldetik, ardura duela neurri hori betetzen dela bermatzeko. Eta horregatik edozein kartel, argazki edo pankarta kendu beharko du. Izaera politikoa badauka. Beraz, mozioaren alde gaude. Eskerrik asko. Urrenkera jarraituko dut. Lehen da bizi, Kike anistasuna aipatu duzu. Baina kultura anistasuna aipatu duzu eta hori normala da jaietan. Nik onartzen dut. Argi dago anistasunaren alde gaudela. Baina nik mezu politikoak aipatu ditut.
mezu horietako asko ezker abertzalearenak dira, eta inauterietan, adibidez Algortan, joan den urtean, eta aurten ere Guardia Zibilaren aurkako mezuak ikusi ditugu, berak aipatu dituenak, eta inauterietan, orain dela ez dakitzen bat, agian zuzenbideko 3. mailan nengoenean, nire lagun batek militar jantzia zeraman. Australiako militar baten jantzia zeraman, eta parranda batean zegoen, eta gatazka bat izan zuen zenbait pertsonekin. Baina berak azaldu zuen ez zela Espainiako ejerzituaren trajea. Beraz, aniztasunaz ari garenean, eta horren inguruko arazoak aipatzen ditugunean, argi azaldu nahi ditut gai hauek, izan ere oso gai zailak dira, eta batzuetan gauza hauek gertatzen dira, azaldu ditudanak bezalakoak. Adibidez, Ibonek esaten du, edo aipatzen ditu ez daudenak, baina nik ez nuke hori esango, denok ezagutzen dugulako historia. Ibonek aipatu ditu ere mapa politikoak, eta Espainiako maparen barne badago Euskal Autonomi Erkidegoa. Gustatzen ez bazaizu ere, Euskal Autonomi Erkidegoa Espainiako maparen barruan dago, eta hori errealitatea da, ezin da eztabaidatu. Getxo turistikoa izan dadila nahi dut, eta hemen arazorik ez egotea nahi dut. Ez dut arazorik egotea nahi Zamoratik datozen pertsonekin, edo Bilbotik datozen pertsonekin, edo Sopelatik datozenekin. Desberdin pentsatzea ez da txarra, eta ez dut nahi horrek arazoak eragitea. Hori leku guztietan gertatzen da. Euskal Autonomi Erkidegoko leku guztietan. Adibidez, Kantabriara bagoaz, edo Gaztelara bagoaz, Trespadernera bagoaz adibidez, herriko jaietan ez dago mezu politikorik. Zergatik? Ez da beharrezkoa, jendeak ondo pasatu nahi du. Hori bakarrik. Ez naiz luzatuko, beraz, eskerrik asko guztioi. Koldo Iturbe. Pocas fiestas has vivido, Santi. Jai gutxi bizi dituzu, Santi. Zure Espainian eta zure Espainiako jaietan mezu politiko asko daude. Espainolak garen edo ez eztabaidatu nahi baduzue, ez naiz horretan sartuko, izan ere ez da mozioaren funtsa, baina esango dizut ni ez naizela espainola. Argiak eta garbiak esan behar direla, eta zintxoak esan behar gara. Gaur egun, Getxon ematen diren jaiak, neurri handi batetan normaltasunez ematen dira. Politizazioaren ikuspegitik. Zure mozioa irakurtzerakoan, orain dela 10 urteko egoera etorri zait burura. Eta ez da berdina. Ez da egia, ez dago konparaziorik ere egiterik. Etaren desagertzearekin, hainbat mugimenduak egin zuten hausnarketarekin eta jarrera aldaketekin, Euskal gizarteak eragindako presioarekin eta erakundek hartutako erabakien ondorioz, Getxon eta baita ere Euskal Herrian, jaien giroa asko normalizatu eginda. Asko normalizatu eginda. Asko gara, eta batzuk hemen gaude gaur egun, instituzio honetan, jai batzordean egondakoak, urte askotan egondakoak, eta ondo gogoratzen dugu, ordu haietako borrokak eta kaleko giroa. Ondo baino beto. Eta gaur egun hori ez da horrela. Egoera politikoa guztiz desberdina dalako. Presio politikoa asko jitzi eginda, eta begibiztan dago kaleko itxura zein dan jaietan. Gizarte heldu bat gara, eta gutxi, oso gutxi batzuk kenduta, jaietan normaltasun osoz irten eta gozatzen dugu gehienok. Erakundek, haien artean Getxoko udala, neurriak hartu zituen bere garaian horren alde. Eudelek ataratako araudia, txosnetarako deialdian sartuz, horrenkin batera bermatuz, irainik ez dadin gertatu bertan agertzen ziren argazki eta pankartetan, guk geure araudietan kale izendegirien errespetoa exigituz jai batzordei, eta jakin dezazun horrela dalako. Pankartak, pintadak, kendu egiten dira, noski, iraingarriak direnean,
eta udaltzaingoak eta ertzainak ondo ikusten dutenean egokia dela momentu honetan kentzea. Bestela, beste momentu bat harrapatzen dute pankarta edo pintadori kentzeko. Eman da, ematen da eta emango da. Eta kendu egin ditugu. Eta gero, behar bada, kikek egin duen hausnarketaren inguruan, ez? Eta Ibonek ere esan duzeo zer. Baina zer da politizatzea? Argi daukagu dana dela politikoa. Guke immigrazioen aldeko politikak egiten ditugunean, kanpainak egiten ditugunean jaietan, eraso sexisten aurkako politikak bideratzen ditugunean jaien barruan, aurtengo jaietan egingo dugun moduan, euskararen aldeko politika bultzatzen ditugunean, horrela egiten ditugunean, ingurugiroaren ingurukoak, horiek ere sartu beharko egin dituzke zuk dituzun politizazio marko horietan, ez dut uste. Mezu politiko ezberdinak luzatzen dira jaietan. Eta nik uste dut asko eta asko onargarriak direla. Hemen esan da moduan, adierazpen askatasuna hor dagoelako, bere mugekin, eta bere mugak izan behar ditu. Baina adierazpen askatasunaren alde, argi eta garbi. Nik amaitu nahi nuke balorean jarriz, jai batzorden lana. Balorean jarriz udala eta jai batzordeak batera egiten duten lana. Eta urteetan zehar normaltasunaren alde egindako bide hori jorratu egin dugulako eta neurri handi batetan, ez du dukatzen bidea oraindik egiteke dagoela, baina neurria horti batetan lasaitu egin dala. Eskerrik asko. Esker, Koldo. Ibon Rodríguez. Santiago, boteraren kontrako eta aldarrikapenez betetako jai batzu baldin badaude, inauteria dira. Historikoki, beraz, ez dakizuk zelan atzaituzun inauteriak. Ni jaietan ondo pasan nahi ditut, baina nahiko nuke be gurekin egotea ondo pasatzen, gartzelan dauden batzuek. Batzuek zigortuta esango dute atzetik, beste batzuek injustizia zigortuta, eta beste batzuak haindik epaitu gabekoak. Eta hortaz aparte, ez dakit, nik agortako jaietan egonaz, nik sorionez lagunat dauzkat Zamorakoak, Valentziakoak, Asturiasekoak, Kopenhagekoak, eta egon dira agortako jaietan. Eta ez dugu izan inolako arazorik. Eta batzutan mezu baten inguruan galdetu dute eta eztabaidatu ere egin dugu. Eta segitu izan dugu pote hartzen. Eta bakoitzak berearekin egon da eta ez da ezer gertatu. Baina galdera bat egingo nizuke, adibidez, zure Espainia idiliko horretan, jakin dezazun Espainian nahi duzuek jar dezakezuen ere deneian nahi duzuena, baina horrek ez dau egingo Espainiarra. Baina zuen Espainia horretan, aspaldi, hainbat musikataldeen mankizunak debekatu dira. Sociedad Alkoholika esaterako, edo Fermín Muguruza, edo duela gutxi epaitu dute Defcon 2 taldeko horiek ere, jo dezakete hemen, ala ez. Eta Manolo Escobar etor daiteke, ez dakitu bizi dagoen, baina abestu daiteke hemen que viva España, ala hori ere da mezu politikoa, pero ese vale porque nos gusta. Mesedez, osea, pizkat, seriotasun pizkat. Eta orain, arestian aipatu dugun bezala, guk alde egin behar dugu, ze mugimendu feminista ditutako manifestazioarekin bat egin nahi dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Santiago? Sainz? Azkenengo txanda, eko? Bai. En primer lugar, me gustaría... Lehenik eta behin, lehen ez dut aipatu, eta orain, Susanari erantzun nahi nuke. Ni ez naiz jaizale, ez da itxurakeria zale, nik gogor lan egin zale naiz. Eta Koldori, erronka onartzen diot. Eta eskerrak eman nahi dizkiot egindako lanagatik eta getxon lortutakoagatik, baina argi dago badaudela gauzak egiteke oraindik ere. Hala ere eskerrik asko. Bosketara pasten gara, beraz, mozioaren alde, Ciudadanos, abstentzioak, barkatu, alde, Ciudadanos eta Alderdi Popularra, bai, abstentzioak, eta kontra, sozialistak, jeltzaleak eta guk getxo. Etxe Bilduren aletik, nola ez dago inor, ezin boskatu. Beraz,
Urrengo puntura bertan bera geratzen da mozioa, urrengora pasatzen gara, 180. puntuan. Ciudadanos Udal Talde Politikoak aurkeztutako mozioa, emakumeak puntu beltzak ezaztuta dauden horiek indartzeko inguruko mozioa. Bai, Santiago Sainz, zurea da hitza. Vale. Moción para despolitizar... perdón. ¿Baldo kasu zukortik mozio? No, me toca. Joder, imprime las veces la misma. Imprime a tu piak. Gauza bera. Bai, kozu, Santiago, mena kozu. Bai. Jefo, pasatu. Bai. 181. Vale, ya está. ¿Qué cosa? Zuzenekoen arazoak, dio. Ciudadanos Udal Taldeak aurkeztutako mozioa emakumezkoentzat segurtasun eskaseko tokiak seguruagotzea, argitasuna eta begirantza areagotuz. Zorionez, getxon asko beto dugu seguruak ez diren eta emakumearentzako izatez arriskutsuak diren puntuak detektatu, salatu eta hobetzeko lanean. Hala ere, ezin gara lorpen berrienekin poztu. Aurrera egiten jarraitu behar da. Oraindik ere seguruak ez diren puntu edo eremuak daude eta horiek babestu eta hobetu egin behar dira. Horregatik Udal Talde honek uste du beharrezkoa dela segurtasun gaio finkoak jartzea, segurtasun kamerak bezalakoak. Getxon dabilen emakume ororen segurtasuna zaintzeko. Horrez gain, zona hauetako batzuetan argiztapena indartu beharko litzateke. Landaridiak kendu edo erasotzaile bat ezkutatu daitekeen balizko txokoak islatzen dituzten ispiluak jarri. Ondoren, zerrenda bat aurkeztuko dugu, segurtasunik ez duten puntuak zehaztuz, non jada salatu den berehalako esku hartzea egiteko beharra dagoen. Horrez gain, gure proposamenak azalduko ditugu, honako lekuetan segurtasuna handitu eta indartzeko. Aiboako metro geltokia. Egia da zona honetan 4 bideokamera daudela. Baina gure iritziz badago babestu gabe dagoen leku bat, bide publikora jaisteko geltokiko eskailerak hain zuzen ere. Kasu honetan bertan dagoen zuhaitzaren zenbait adar moztu beharko lirateke, eta kale argiaren ari elektrikoak aprobetxatuz gomendagarria litzateke beste bideokamera bat jartzea zona horretan. Bideokamaraz gain, biraketa itxia egin baino lehenago dagoen atseden tokian ispilu bat jartzea eskatzen dugu. Oinez jaisten zoazenean behean norbait ezkutatuta dagoen edo ez ikusteko. Haren ondo lurpeko pasabidea. Puntu honetarako zehazki eskatzen duguna da argien erregistro kutxa babestea. Orain dagoena kaltetuta dago eta gainera begi bistan, eta tunelean jarrita dauden hiro fokuak 6 gehitzea ere eskatzen dugu. Horrez gain, haren ondo kalean kamera osagarri bat jartzea beharrezkotzat jotzen dugu, lurpeko pasabidea eta inguruak enfokatuko dituena. Gainera, bazter arriskutsuenak islatzen dituzten ispiluak jartzearen nahi dugu. Kasu honetan pasabideko irteera erakusten dutenak. Plentzia hiriaren kaleko lurpeko pasabidea, Artaza ondoan. Zona iluna da, argiztapen eskasa du eta zaila da emakume bat bertan ikusi ahal izatea. Lurpeko pasabiderako sarbidea bihurgunean dagoelako. Horregatik eskatzen diogu osoko bilkurari inguruan dagoen landarediaren zati bat kendu dezala. Lurpeko pasabideari enfokatuta dagoen bideokamera bat jarri eta ispiluak ere ipini sarbiderako bihurgunean. Horrez gain, getxori dagokion pasabidearen sekzioan argiztapena gehitzea nahi dugu eta Leioak udalari eskatzea helburu hauetarako beraiei dagokien lurpeko pasabidearen sekzioan ere segurtasuna handitu dezatela. Andra Mari Eliza eta inguruak. Leku honetan dauden udaleko komunak berrikusteko eskatzen dugu. Une honetan abandonatuta daude eta ate ahulak dituzte. Ate horiek oso erraz apurtu daitezke. Andra Mari Elizan eta kiroldegiaren artean dagoen bazterrean. Kiroldegian bideokamera bat jartzeko ere eskatzen dugu, txoko hori eta inguruak enfokatuko dituena, eta txokoaren aurretik ispilu bat jarri behar dela uste dugu. Ustezko erasotzaile bat ezkutatuta dagoen edo ez ikusi ahal izateko. Nuestra Señora de Europa ikastetxeko atzeko aldea. Konfiantza edo segurtasunik transmititzen ez duen udalerriko eremu bada. Zehazki Goñi Estarta 3 kalearen atzeko aldea.
Ciudadanos taldetik osoko bilkurari eskatzen diogu izkinetan ispiluak jartzeko. Bide honetan norbait ezkutatuta dagoen ikusi ahal izateko. Bide hori landarediaz estalita dagoen mutur batean dago, eta landaredia hori moztuta argiztapela nola gehitu kontrolatu ahal izango zen. Makaleta etorbideak iparbide kalearekin bat egiten duen lekuko lurpeko pasabidea. Aurretik aipatutako lurpeko pasabidean bezala, emakumeentzat ikuspegia zaila den leku baten aurrean aurkitzen gara, sarbidea bihurgune batean dagoelako. Gainera, landaredia dago balizko erasotzailea baten eskutalekua izan daitekena. Pasabidearen argiztapena eskasak da eta horregatik eskatzen dugu argiztapena gehitzea eta sarbideko bihurgunean ispiluak jartzea. Baita ere bideokamera bat ezartzea pasabidea enfokatuko duena. Saltzidu bizkerrekin batzen den tokia. Eremu honetan moztu eta kontrolatu beharra dagoen landaredia asko dago. Funtsezkoa da landaredia erasotzaile bat eskutatzeko bezainbesteko ostotsua ez izatea. Eremu honetan aurkitzen den autobus markesinaren inguruko landaredia zehazki eta beste landaredia batzuk ere mozteko eskatzen dugu. Eta bertan dagoen kale argia aprobetxatuz bideokamera bat jartzea, markasina biak enfokatuko dituena. Benetan uste dugu emakume bat bere etxera edo doan lekura doala libre sentitu behar dela eta ez ausarta, eta ez gara geldituko gai hau helburu bihurtzetik errealitate bihurtzeraino. Prebentzio guztia ez da nahikoa ekintza egingarri hauen aurrean, eta ez gara zerbait gertatzeko zain egon behar, erakunde bezala dagozkigun neurriak hartzeko. Hori guztia dela eta udal talde honek ondorengo erabaki proposamena aurkezten du. Lehenengoa, zaintzako kamera iraunkorrak bezala ezagutzen diren gailuak jartzea aipatutako puntuetan, edo kontsentsu bidez adostutako beharrezkoak diren eremuetan. Hori guztia edonolako erasoak saihesteko beti ere indarrean dagoen legeria eta gure konstituzioan jasotako oinarrizko eskubideak eta askatasuna errespetatuz. Bigarrena, puntu horietan argiztapena indartzea bereziki aurretik aipatutako Areneondoko lurbeko pasabidean. Horrez gain, balizko erasotzaile bat ezkutatzen lagundu dezaketen landaredia edo antzeko elementuak kentzea eta getxotarrak orokorrean lasaiago eta seguruago sentiaraziko dituen ispiluak jartzea. Eta ez da gutxi. Bai, Paula Miba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, por ser positivo... Positiboak izatearren, esan dezagun, mozioaren alde bozkatuko dugula. Segurtasunaren alde egin daitekeen guztia positibotzat baitaukagu. Baina, izenburutik bertatik hasita zalantzak sortzen zaizkigu. Emakumeak eta ez emakumeen kolektiboa. Mesedez, idazketa hori zaindu ezazue. Bestalde, badirudi emakumeentzat bakarri direla ez seguruak leku horiek, gizonezkoentzat ere badira. Eta izan dira, maiz. Bestalde, beste proposamen bat. Oker ez banago 2009an berdintasun foroan egin zen, artean ez baitzen existitzen egungo kontseilua, egintzen dagoeneko dauden leku arasotsuei buruzko azterlan bat. Egin dezakeguna zera da, Ciudadanos taldeko kideak ekarri digun balorazio hau, berdintasun kontseilura pasatu, eta hemen egingo duguna baino eztabaida zabalago bat ireki bertan alor honetan esperientzia zabala duten kolektibo batzuk baitaude eta beste soluzio bide batzuk sorbai daitezke. Uste dugu motz gelditzen dela mozio hau, baina aldeko bozka emango diogu segurtasuna areagotzen duen neurriak positibotzak ditugulako. Mi esker. Joseba Arregi. Zuen mozioak aspaldi udal honek eskuartean duen gai bat lantzen du. Berdintasun alorretik, baina hirigintzarekin. Ez seguruak diren leku hoiek dokumentu batean bilduta daude,
hain zuzen ere 2009an idatzitako txosten batean. Uste dut zure mozioan biltzen diren puntu gehienak han bilduta daudela eta hor jarrita dagoela genero ikuspegitik begiratutako irizpideak, besteak beste, argiztatzea nola orientatu eta landarediak, babeslekuak ez sortzeko. Leku horietan egin dira dagoeneko hobekuntzak edo egite bidean daude. Hala ere, zuen proposamena urrunago doa eta vigilantzia gailuak jartzea askatzen duzu eta hori ez da erraza. Eusko Jaurlaritzako barne sailaren baimena behar baita horretarako. Eta, ez litzateke posible izango gailuiek jartzea. Berdintasun planaren 3. planean, 2014 bitartekoan, hirigintzari eta zuen mozioaren gaiari aipamen bat egiten zaio. Hain zuzen ere, 13 jartuketa horietatik 11 bidean direla. Eta emakumeei pasabidea zailtzen dieten elementu batzuk lantzen ari direla hain zuzen ere argiztatzea eta landaredia. Eta amaitzeko, emakumeen taldeen bidez, emakumeen parte hartzea bultzatzen dela getxoko hirigintzaren diseinuan. Hori guztia aintzat hartuta abstentziora joko dugu, ze uste dugu dagoeneko udal honek egin duen lanari zuen mozioak ez diola ezer gehitzen, ez diola karpenik egiten. Hala ere, aintzat hartzen dugu zuen kezka hau eta espero dugu zuen kolaborazioa izango dugula etorkizuneko hainbat ekimenetan. Santiago Sainz. Nik zer azpimarratu nahi nuke. Guk aurkeztu dugun mozioan erregistro bidez aipatu dugula orrialde oin batean aipatu den txosten hori eskuartean daukat. Eta onartu behar dut guk aipatzen ditugun puntu gehienak hor jasota daudela. Baina, guk aipatzen ditugun zonalde horietara hurbiltzen bagara gaur egun, ikus dezakegu, adibidez, Iboako geltokian, begira, horrela dago Iskilara. Landaredi ugaria, ikusmena mugatuta dago, eta gero, Andramariko bazterrean ere ikusmena oso mugatuta dago. Salziduko geltokian ere horrela dago. Hor, Erriberako zeran jaitsiera bat dago. Beste puntu honetan ere, naiz eta arratsaldeko 3etan egon, argia eta ikusmena oso laburtuta daude, oso murriztuta. Fadurakoan ere kale argiek ez dute ia argirik ematen. Atasakoan ere Beste aldean zer dagoen ere ez da ikusten. Hor ispilu bat jarri da. Andramari eskolako atzealdean ere gauzak horrela daude. Hirigintza taldeari helaraziko dizkiegu argazki hauek aintzat har ditzaten eta zonalde hauek hobetu ditzaten. Guk, asmo eraikitzailearekin aurkeztu dugu mozio hau eta espero dugu Berdintasun Kontseiluan landu ahal izango dugula gai hau. Gure asmoa azken finean udalerria hobetzea da eta gertakizun txarrik ez dadin jaso ez emakumeentzat ez gizonezkoentzat. Hori zen guztia, mila esker. Txogarregi. Dos aclaraciones. Bi azalpen. Beste ibilbide alternatibo bat
dagoenean ez da konsideratzen puntu beltza. Bigarrena, lurpeko pasabideetan ikusmen kontrola dagoenean ere ez da jotzen puntu beltzat. Mesedez, gai hau oso serioa da, beraz, zorroztasun handiagoa eskatzen dizuegu planteamenduan. Bai, urte asko daramatza erakunde honek dagokion erakundeekin lanean eta zuen planteamendua nolabait friboloa iruditzen zaigu. Guk borondatu ona duelakoan hartuko dugu, baina ez zaitez tematu gai horretan. Argazkizuk erakutsi dizkidazun, argazki horiek ez dute leku horien errealitatea azaltzen. Santiago Sainz. Uler dezaket, aitzaki modura jartzea edo justifikazio modura irizpide teknikoak hartuta zonalde horren egitura aldatzea zaila litzatekela. Baina gaur egunean ateratako irudi baten egokitasuna auzitan jartzea, hori ez dut ulertzen. Baina, ikuspegi eraikitzaile batetik helaraziko dizkizut. Zer egin daiteken ikusteko. Eta partzen gara, inork ez baldin badutxa eskatzen. Beraz, mozioaren alde, Ciudadanos eta guk getxo, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra, beraz onetsita geratzen da mozioa. Eta amaitzen dugu mozioen esparruarekin, sartzen gara galde eskeen esparruan, hain zuzen ere, egon badago Ciudadanosen aldetik interpelazio bat, eskakizun bat alkateari zuzenduta. Santiago Sainz, zurea da hitza. 2017ko ekitaldiko aurrekontuaren aurreproiektuaren eskea. Alkateari harren eskatu behar diot irailekoan udal taldeetako bakoitzari 2017ko ekitaldiko aurrekontuaren aurreproiektua helarazi diezagun. Xedearekin behar adina denbora dugula azterral dezagun. Arauzko epeak beterik Bizkaiko Lurralde Historikoko toki erakundeen aurrekontuei buruzko abenduaren 2ko 10/2003 foru arauak xedatzen duen bezala. Nik hartzen dut eskaera hori, eskakizun hori, alde horretatik esan behar dut aurrekontu dagokionez ari garela ja lantzen hurrengo urteko aurrekontuaren zirriborroa, horre badaude ja zehaztuta irizpide orokorrak eta arloak ari dira lanean azken batean euren proposamenak bideratzeko interventziora eta egiteko zirriborroa. Beraz, gure helburua da ahalik ez lasterren zirriborro hori edukitzea, lantzea eta beraz aukera zabaltzea alderdiekin elkarrizketak zabaltzeko eta alderdiekin adostasun batetara llegatzeko helburu horrekin. Hori da gure asmoa eta hortan arituko ongara dudarik gabe, beraz, jungo gara poliki-poliki eta ber posiblea den ahalik eta lasterren ja horrekin lan egitea. Mi esker. Zakite beste zinegotziren aldetik beste galde eskeren bat baldin badago alkateri zuzenduta, ez baldin bada horrela, amaitu txat emango genuke osoko bilkura. Horrela geratzen da beraz, eskerrik asko, benetan, jakin badakit, baina eskerrak eman nahi izkizueke jakin badakidalako egin dozuela alegina osoko bilkura honetan gauzak arin eramateko, eta azken batean denbora dukitzeko deialdi horretara juteko algortan, eta denbora zamaitun dugu. Egia da, egon badagola usokide bat, normalean hitza hartzen duela, eta emango diot hitza, nahi baldin badu, 7 minutu ditugu, 7 harretan algortara jun baino lehen, baina amaitu etxat ematen dugu osoko bilkura. Si algún vecino o vecina quiere tomar la palabra. Auzokide bat ekitza hartu nahi badu 7 minutu dauzkagu, algortan Teietxe kalean deitutako agerraldi horretara joan aurretik. Bai? Izen abizenak zaizkiguzu, mesedez, edo zure izen propioan zatozen, edo elkarte baten izenean zatozen. Jolanda Esparrazo Bizarreta naiz, eta nire izenean nator. Lehenik eta behin, arratsalde on guztioi. Bi 2013 7 plenotan izan naiz udal hontan, eta beti kexatu naiz
terrazetan eserita eta zutik dauden pertsonek sortzen duten zarataktik. Eta hain zehazkiago nire etxe ondoan dagoen terrazan sortutakoan. Nire osasuna okerrera egiten ari da eta muga-mugan nago. Jakin nahi nuke zergatik ez didazuen erantzuten nik jarritako salaketari. Mila esker, jakitun nago hainbat aldiz etorri zarelako osoko bilkura honetara zure egoera salatzera. Eta nik esan dizut behin eta berriz bulegoan gustora hartuko zaitu dela. Uste baitut hala egitea eraginkorragoa litzateke. Zuk azalduko zenidake ze dokumentuz ari zaren, eta nik aurkituko nuke bideren bat. Zatoz bihar goizeko 8 nire bulegora eta aurkituko dugu irtenbideren bat. Beti esan izan dizut udal honek eta auzokideak legeak lotuta gaudela eta guztiok gaudela legea bete beharrean. Terrazak arautzen dituen araudiaz ari garen, zonalde publikoen okupazioa arautzen duena, ordutegiak arautzen dituena, jarduerak arautzen dituena, eta hori ostalari bakoitzak duen lizentzian zehazten da. Behin eta berriz esan dizut, legea ez denean errespetatzen, salaketa bat jartzen dela. Eta udalak espediente bat zabaltzen du eta santzio bat, zehapen bat jartzen da. Zure kasuan zehapen bat egon da. Eta zehapenak pilatuko balira lokala itxi egin beharko litzateke, ez litzateke lehen aldia izango udal honek legea ez betetzeagatik itxiarazitako lokal bat egoten dena. Ulertzen dut, oso ondo ulertu ere zure egoera, baina ulertu ezazu zuk ere denok ditugula eskubideak eta betebeharrak. Ostalariak baditu betebehar batzuk, baina eskubide batzuk ere. Eta bere jarduera lizentziak zehazten duen margen horren barruan badauka eskubidea. Hori urratzen balin badu, ni prest nago zu nire bulegoan hartzeko eta aztertzeko egoera. Legea uzten bat balin badago, idatziz jasoko dugu eta erantzun bat emango dizugu. Baina, zuri eman zaizkizu erantzunak edo ahoz edo teknikarien bidez. Zezu etorri zara udalera eta egon zara zinegotziekin eta teknikariekin. Berriz ere hartuko zaitugu arazorik gabe. Nirekin egon zaitezke edo zinegotziren batekin. Auzokide guztiekin egiten dugun bezala. Ondo datorkizun batean zatoz eta hartuko zaitugu arazorik gabe. Bai, mikrofon horik ez du erabiltzen ezin dugu interpretatu auzokideak dioena. Bien, pues hagamos una cosa. Gauza bat egingo dugu, jartzazu salaketa, eta salaketa erregistroan aurkezten denean nik aztertuko dut eta mahai gainean dugula bilduko gara eta zure espediente horren dokumentazioa eskatuko dut eta emango dizkizut eman beharreko azalpenak. Ados? Bai, auzokidearen esanak ezin dira interpretatu, ez baitu mikrofonorik erabiltzen. Alkateak erantzuten dio, jartzazu salaketa idatziz. Salaketa iristen denean emango dizut hitzordu bat. Horrela jakingo dugu nola jokatu behar dugun. Bai, baina salaketa jartzen baduzu, jakingo dut ze txosten edo. Gauza bat egingo dugu dio alkateak. Telefono zenbaki hartuko dizut eta biharko edo etxirako emango dizut hitzordua. Baina lehenago utzi dazu informazioa biltzen. Ados? Arazorik gabe. Mila esker.